Ongietorriak denei, Nortasuna sarean 2022 marmarka jardunaldira. Lehenik eta behin, nire burua aurkeztuko dut, Mikel Olaiz Garmendia naiz, Tapuntu kooperatibako kidea, eta besteak beste komunikazio arloan aritzen naiz lanean. Jardunaldi honen helburua, enpresa edo proiektuek sarean egoten jakitea eta bide horretan laguntzea da, eta 7. edizio honetan marka aukeratu dugu gai moduan. Markaren garrantzia, estrategia eta lanketaz hausnartu eta ikastea izango da gaurkoaren xedea. Sareak astintzea ere bada gure helburuetako bat, eta horregatik Nortasuna sarean traola erabiltzera gonbidatu nahi zaituztegu. Sartzean jaso duzuen karpetan, inkesta bat topatuko zenuten, eta eskatu nahi dizuegu jardunaldiaren amaieran, atera aurretik beteta uztea. Jardunaldi hau Tapuntu kooperatibak antolatzen du, komunikazioa, web garapena, diseinu grafikoa, multimedia eta formazio arloak lantzeaz gain, irabazi asmorik gabeko jardunaldi hau antolatzen dugu urtero. Baina ezin ahaztu, gurekin batera hau posible egiten duten beste hainbat enpresa ere. Antza komunikazio grafikoa, Ido Fotografi, Bira Produkzioak, Berria eta .eus fundazioa. Eskerrik asko laguntzaile guztiei eta nola ez baita zuei ere, zuen babesa oinarrizkoa baita jardunaldi hau posible egiteko. Markaren zaintza eta buruhausteak lelopean jardunaldia 3 zatitan banatu dugu. Alde batetik, hizlarien zatian aditu bakoitzak 20 minutuko hitzaldia emango du. Tarte honetan, egunerokotasunean komunikazioan eta markekin lan egiten duten Jon eta Maider izango ditugu gurekin. Jarraian, tarte bat irekiko dugu ere galderak egiteko. Jarraian, mahai ingurua osatuko dugu. Esperientzietatik ikastea izango da helburua tarte horretan. Horretarako, Itxaso, Alexander, Aitziber eta Arturo izango ditugu gurekin. Eta amaitzeko, galdera irekien tarte bat ere zabalduko dugu. Beraz, eta gehiago luzatu gabe, has gaitezen hitzaldiekin, has gaitezen Jon Ansa Mendizabalekin. Estrategia aholkulari lanetan dabil gaur egun, besteak beste. Ezagutu dezagun gehiago bideo honen bidez. Jon Ansa Mendizabal Errenterian jaioa da. Komunikazioa, zientzia politikoak eta zinema ikasketak ditu. Ibilbide profesionalean, AEKan irakasle eta itzultzaile, Bartzelonako Euskal Etxean koordinatzaile eta EITB-en erredaktore izandakoa da, besteak beste. 2011 urtean geroztik, erakunde eta enpresa munduan autonomo gisa komunikazio estrategian lanean dihardu. Eskerrik asko, txaloengatik eta bideoarengatik bai, eskerrik asko. Bueno, gutxi gora bera, aurkezpen hortan esan dena egia da, baina igual gauzatxo batzuk gehituko genizkioke. Bueno, lehenengo, eskerrak eman dizkiot hau antolatu duen Tapunturi, iruditzen zaidalako hemen espazio bat badokagula komunikazioa saritzeko, komunikazio munduan ari garenon artean, eta egiten dugula gainera Euskal Herriko ikuspuntutik, bertako ikuspuntutik eta gainera euskaraz, ez da, eta iruditzen zait, bizi ditugun garai hauetan oso importantea dela gure artean saretzea, ezagutzea, elkarrekin lan egitea, eta bide horretan iruditzen zait oso ekarpen interesgarria egiten duzula, beraz, pelota egiten hasinez, baina horrela da. Bueno, gero, jende asko etorriko bada hitz egitera, gauza oso interesgarriak dauzkate esateko, adibide praktiko asko ikusiko ditugu, beraz, esan zidatenez, lehenengoan ikitzen nuela, pentsatu pixka bat orokorrago edo teorikoago egitean ere ekarpena, eta saiatuko naiz pixka bat ulertarazten edo kontatzen gure lana zer dan, eta zer gauza diran importantea guretzat, eta zerratik egiten ditugun gauzak egiten ditugun bezala, eta bar. Egia da, denbora tarte txikia daukagula, beraz, momentu batean pixkat luzatzen bagera, esan lase eta moztuko dugu, ezta? Guk egiten duguna da, proiektuekin, entitateekin, markekin, pribatuak, publikoak, normalean, ni bentsat aspaldi honetan pribatuekin gehiago, egiten duguna da, beraiekin edo beraien markagintzaren eraikuntza lan bat, ezta? Horretan laguntzen diegu, hori da gure helburua, eta bai, marmarka ibiltzen gera, zerak aipatzen duen bezala, ezta? Bueno, esaten zidaten, markaren zainketari buruz hitz egiteko, ezta?
eta berehala etorri zitzaidan orain sarean oso modan jarri den gizon bat, ezta, Ruper Ordorika, eta hortasuna sarean denez, berehala etorri zitzaidan Ruper Ordorikaren kantu hori, ezta, zaindu maite duzun hori, eta zaintzak eta maitasunak daukaten lotura oso importantea da gure lana ulertzerako orduan, ezta. Zaintzak suposatzen duelako lehenik eta behin konpromiso bat, baina lanketa bat ere bai. Eta markak eraikitzen ditugunean, eta markekin lanean ari geranean, batez ere, eta hemen horretan aritzen zeratenak ondo jakingo dezue, batez ere suposatzen du lana handia. Ez da egun batetik bestera egiten dena, eta beraz, zainketa lanak suposatzen du, ikusiko dugun bezala orain, lanketa handia. Baina maitasuna ere badago. Eta maitasunak, zer ikusi gehiago dauka, gure alde, nahi baduzue, irrazionalagoarekin, edo emozionalagoarekin, edo sentimentalagoarekin. Beraz hor, magia ere badago. Markagintzan magia badago lanarekin batera. Beraz, zaindu maite duzun hori horrek niri inspiratzen didana da kombinazio bat. Magia horrena, marka batek eduki behar duen nolait magia edo alde emozional edo irrazionalago hori, eta zaintza lana suposatzen duena konpromisoa eta lanketa, lan profesional bat eta jarraitu bat. Egiten dugunaren 80%, segurazki zaindu horretan dago, praktikan egin behar dugunaren 80% hori, baina maitasunaren 110 hori fundamentala da aldi berean eta ezin dugu utzi. Hau, saiatuko naiz pasatzen. Guazen ikustera nola, nire ustez, nola heltzen diogun proiektu bati etortzen zaigunean, edo marka eraikitzeko eskatzen digunean, edo berari laguntza bat emateko eskatzen digunean, ezta? Eta lehenengo elementua da benetakotasuna. Oso modan egonda komunikazioan sinesgarritasuna, ezta? Beti aipatzen dugu, ez? Markak sinesgarriak izan behar dira, sinistu egin behar dira. Baina nik uste dut, eta nire lanean ikusi denaren baitan, sinesgarritasuna izaten da ondorio bat. Lan baten ondorio bat. Ez abia puntua. Sinesgarriak izateko lan asko egin beharko dugu, ez? Aldiz, benetakotasunak bai inspiratzen dira abia puntu bat. Beraz, marka bat eraikitzerako orduan, lehenengo saiatzen gera benetakotasun hori bilatzen, ezta? Badago filosofo bat, Gilles Lipovetsky, berak esaten du, berak ezagite irakurri zuen berazken lana, benetakotasunaren sukarraz ari da, eta komunikazioaz asko hitz egiten du, ezta? Eta esaten du, benetakotasuna dela modernitatearen fase honetan daukagun balio gorena, eta marka guztiak benetakotasun horren bila ari direla, ezta? Benetakotasun bat sortzea utxetik ezinezkoa da. Ez da sormen lan bat. Askotan, markaren eraikuntza sari geranean, lehenengo pentsatzen duguna da sormen lan bat, ezta? Sortu egin behar dugu, inventatu egin behar dugu zerbait berria. Egiten duguna da justo kontrakoa. Saiatzen gara benetakotasun hori bilatzen eta aurkitzen. Beraz, lehenengo kontua da ikerketa bat egitea. Proiektu bat hartzen dugunean, edo delarik ere, saiatzen gara ikertzen. Zer da ikerketa hori? Ulertzea, proiektu horren barnean, bihotzean, bere esentzian, nahi zuen bezala ditu, dagoen hori. Zer da benetakoa marka horretan, edo proiektu horretan? Eta horretarako kendu behar ditugu gauza asko. Zarata, da, nolabait harri bat hartuko bagenu bezala, eta harrian gauzak kentzen joan aurkitu arte barruan dagoen hori, ezta? Ikerketa egin daiteke modu askotara. Eta bakoitzak egiten, normalean egiten da aurrekontuaren arabera. Erakundea importantea eta handia baldin bada, bagian aukera edukiko dugu, ikerketa, soziologo talde bat kontratatzeko adibidez, eta dirurik ez dagoenean, hori Euskal Herrian askotan gertatzen zaiguna, ezta? Egiten ditugu fokus taldeak, jasotzen dugu dokumentazioa, fase honetan pasa dezakegu igual denbora dexente, ezta? Eta batzutan bezeroak ez du ulertzen zergatik nahi dituzun hainbeste gauza jakin, ez? Baina, nik egin dizkiot elkarrizketak pasilloa garbitzen duenari ere, esan nahi dut, ez? Ulertzeko oso ondo proiektu hori zer da. Orduan, lehenengo pausua da saiatzea benetakotasun hori aurkitzen, proiektuaren barnean dagoen egia hori aurkitzen, ezta? Benetakoa beti da egiazkoa.
egia eta errealitatea ez dira beti baliokideak, baina hemen interesatzen zaiguna da egia, ezta? Eta egia hori aurkitzen saiatzen gara, konektatzen proiektuaren barruan dagoenarekin. Beraz, inoiz kontatatzen baduzu inor marka bat egiteko eta benetan ez bada saiatzen zu ezagutzen barrundik ondo, segurazki ez da benetako estrategia hori egiten ari, ez? Gure lana ez da gezurra kontatzea, gure lana ez da zerbait inventatzea, errealitate berri bat sortzea, gure lana da benetakoa den hori kontatzea. Eta beraz, proiektuak benetakotasun eduki behar du. Gertatu daiteke proiektu batek ez edukitzea iaia benetakotasunik. Bueno, orduan problema ez da komunikazioarena. Problema beste bat izan daiteke. Agian, proiektu horrek ez dauka marka bat, ez du merezi marka bat edukitzea. Hor, fiskatuko gorra esateko. Azkarrexeago joango, naiz? Bueno, benetakotasuna. Niretzat hau da abia puntua. Egia hori aurkitzea, benetakoa den hori aurkitzea. Urrengoa da iraunkortasuna. Ikusiko dugu markak espazioa eta denborarekin lotura handia daukatela, eta etengabe ariko gera dialektika horretaz hitz egiten. Hori presente edukitzea oso importantea da. Iraunkortasunak, hau da iaia erabaki bat. Hemen bai hasten gera gehiago sortzen. Eta zergatik da erabaki bat. Burkek esaten zuen, aldatzen ez dakienak ezin duela iraun. Marka batek ez dauka kaduzidaderik, marka bat betiko da. Bestela ez da marka bat, hori da nire idea, ezta? Betiko da, beraz, iraun egin behar du denboran. Horregatik oso benetakoa izan behar du hasteko, esan dugun bezala, baina denboran iraun egin behar du. Orduan, irauteko aldatu egin behar duenez, erabaki behar duen lehenengo gauza da, zer dan iraun behar duena beti, eta zer dan aldatuko dana. Oso benetakoa dena, marka horretan barruan oso benetakoa dena, horrek iraun egin behar du gertatzen dena gertatzen dela. Eta horregatik, marka eraikitzen dugu momentuan, ezaugarritzen dugunean, erabakitzen dugu, zer da marka horretan betiko iraun behar duena, aldatu ezin dana, ezta? Azkartxeago joango naiz. Neri, zera bat egiteko, konparazio bat egiteko, irudi bat erabiltzea gustatzen zetola tailerretan eta da, konparatzen dut, aintzinateko Erromar imperioa, ezta? Non, badakizu erromatar garaian, arteak oso konservadoreak zirela, erromatarren arte nagusia arkitektura zen, ezta? Zergatik Erroma eternoa zelako, eta Erromak iraun egin behar zuelako. Beraz, egiten zuten guztia, pentsatzen zuten betiko izango zela. Ez zeukaten, orain daukagun progresoaren zentzu hori, ezta? Hora, marka batek ere pentsatu behar du, eraikitzen duen horretatik zer dan iraungo duena, zer dan erromatar imperioarekin nolabait lotura daukana denboran. Baina kombinatu behar du ere gaur egungo gizarte likido honekin. Beraz, hor daukagu sormen lan hori, hor daukagu zailtasun hori, ulertzea zer dauka marka horrek erromatarretik, eta zer dauka marka horrek gaur egungo gizarte likidotik. Nola kombinatzen ditugun, bidoiek ez da bat ere erresa, eta horregatik marka indartsuak eta iraunkorrak ere ekitzea oso zaila da. Zuek badakizue, baina batzuetan jendea pentsatzen du oso erresa dela, marka bat egite, eta ikusten duzue ez dela bat ere erresa izaten, ezta? Urrengoa da zentzua. Marka batek zentzua eduki behar du, horrek esan nahi du ulertu egin behar dela, ezta? Marka batek zer esaten duen, zer kontatzen duen, zer balio sistema daukan barruan, ezta? Zentzua. Ezin dira izan gauza solteak. Ezin dira izan, orain hau egiten dut eta gero hemendik beste bat, eta ez dut ulertzen. Guztiak eta osotasunak zentzua eduki behar du. Nolabait esateko, niri gustatzen zait erabiltzea esaldi bat hori definitzeko, zentzua zer dan definitzeko. Eta nire ustez, marka batean zentzua da, esaten duguna eta egiten duguna bat datozen puntu hori. Esaten duguna ez badugu egiten, marka horrek ez dauka zentzurik. Baina egiten dugunari ere ez badiogu forma bat ematen, eta esaten duguna, gero brandinak eta ikusten dituzunean,
ikusiko duzue, esaten duguna ez da testuala bakarrik, esaten ditugun gauza gehienak ez ditugu esaten. Esan dut, Beraz, egiten dugunak espalin badauka inguruan zentzu zera bat, ez badugu jazten nolabait kontakizun batekin eta bar, ez dauka zentzurik ere. Dira gauzak, egiten diren edo gertatzen diren gauzak. Zentzurik gabekoak. Beraz, zentzua sakonean da, marka batek egiten duen promesa bat, ez da, marka guztiak promesa bat daukate, etorkizunera aurrera begirako promesa bat daukate, eta da promesa horrekiko koherentzia bat. Koherentzia bat mantentzea. Zer denbora guaz? Erdia, 10 minutu. Identitatea, bai? Marka baten, proiektu baten identitatea. Bueno, hemen dago gako fundamental bat, ezta? Identitatea eraikitzera, ulertzera, hautematera iristen geranerako aurrelan oso handi bat egin eduki behar dugu, bai? Ikerketa egina, zentzua bilatua, erabakia zer dan iraun behar duen eta zer ez. Bueno, identitatea, zer da identitatea? Ez dugu ez gara hemen filosofatzen hasiko, baina marken eraikuntzan iritsi zait identitateari lotutako kontzeptu batzuk bai posible ditugula aipatu, ezta? Identitateak bi dimensio nagusi ditu, ezta? Bata da, hitzak berak esaten diguna, identikoa dena, ezta? Iden hori, ezta? Iden hori alegia berdintzen gaituena, ezta? Marka horren barruan sartzen geranak. Baina aldi berean identitatea da haustura bat, ez? Nolabait errealitatearen kontinuitate horrekiko haustura bat. Alegia da besteekiko desberdintzen gaituena. Beraz, identitateak berdintzen gaitu marka horretan gaudenok, baina desberdintzen gaitu marka horretatik kanpora daudenekiko. Orduan, identitatea nolabait espazioan da delimitazio bat. Da zirkulo bat, ez? Identitatean barruan gaude, eta hortik kanpora dagona da, esango genuke, edo alteritatea dana, edo gu bezalakoa ez dena. Hau oso importantea da, Brandenean Elizabeten guztiak dakizuen bezala, ulertzea zer dan desberdintzen gaituena, baina kontuz, ez dago atajorik. Ez balin bada desberdintzen gaituenak, ez balin bada benetakoa esan dugun bezala, alperrik hariko gara desberdintasunak inventatzen, ez balin badira existitzen. Horregatik aurrelan hori guztia egitea oso importantea, lehen esan dudan bezala, ezta? Gero, identitateak denborarekin ere zerikusia dauka, eta hori oso importantea da. Lehen esan duguna iraunkortasuna gogoratzen, horrekin lotura erabatekoa dauka. Identitatea da ere berdina dena denboran, bai? Idem hori, mantentzen ditugun ezagorroiek, denboran aurrera eginda ere mantentzen jarretzen ditugunak. Beraz, iraunkortasunarekin ere zerikusia dauka. Niri horregatik gustatzen zait identitate narratiboa hitz egitea, Riker filosofo famatuak erabiltzen duen kontzeptua da, ezta? Identitate narratibo hori, alegia, gure identitatea narratiboki eraikitzen dugu, eta narrazioa da egiten dugunaren kontakizuna. Hori da, marka baten, supermodan dagoen relatoaren hori, ez da marka guztia dira kontakizunak, eta bar. Hori izango litzake identitate narratiboa. Ekintza fundamentala da identitatean eta markaren eraikuntzan. Markak ekintzen bidez eraikitzen ditugu. Horregatik dira importanteak. Ekintza bat zer den eta ez daukagu denbora orain horren inguruan hitz egiteko, baina identitate narratiboak da denborarekin kontatzen joaten garena ekintzen bidez, denboran, eta beraz gure identitateak aldatzen joaten da, aberasten joaten da, mugitu egiten da. Ez da identitate estatiko bat. Hori izango litzateke zerbait oso konservadorea. Saiatuko ginateke etengabe mantentzen garena, ezta? Baditugu ja identitate demagun, identitate ezaugarriak, atributuak, balioak eta bar aurkitu ditugula, eta esango dugu beti saiatuko gara garen hori errepikatzen eta errepikatzen. Identitate narratiboak dinamikoa da, eta beraz joan gaitezke aberazten, aldatzen,
ez gera duela 10 urte ginen berdinak, ez gera duela 30 urte ginen berdinak, beraz, identitatearen kontzeptu hori erabiltzea gustatzen zait. Identitate narratiboak subjektuan jartzen du fokoa, eta da nik egiten dudan hori da nire identitatea. Bueno, igual pixkat abstraktoa gelditzen da. Bueno, urrengoa. Vale, norena da marka. Bueno, ba ez da galdera txoro bat inondik ere, ez? Markaren, nola esango nuke, markaren buru jabetzaz hitz egiten ariko gineke, beste termino, zera modako termino bat erabiltzeatik, ezta? Bueno, nork erabakitzen du, ez? Hori da marka bat esan dugu, ez? Nork erabakitzen du norgaren, guk erabakitzen dugu, edo jendeak erabakitzen du norgaren. Eta hau ez da, erantzuna ez da hain simplea. Zeren guk egin dezakegu sekulako ariketa, gure markaren proposamenarekin, baina gero jendeak esango du, ja, baina zu zara hori. Eta nik esango dut, ez, baina ni naiz ez dakite. Ez dakit markak epatu daitezke. Bueno, ni naiz Iberdrola, eta ni naiz berdea ekologikoa, eta zure ongizatean pentsatzen dut, eta hori guztia kontatzen du musika polit batekin, dirutza bat gastatuta kanpaina bat egiten, ezta? Baina nik hori ikusten dut, zuetzera hori, zuzera niri hilabete honetan, ez dakizue, baina 97 euro kobratu dizkidana eta bakarrik bizi naiz, esan nahi dut, ez? Hori zara, ez? Ez datoz bat, berriz ere ikusten dugu, marka horren eraikuntza ez dela benetakotasunetik abiatzen, eta bar, ezta? Beraz, nork erabakitzen du norgaren, ez? Komunikazioa dialogikoa da, elkarrizketa bada. 5 minutu falta dira. Bueno, elkarrizketa. Bueno, denboraz ari gara iraunkortasunaz, eta ikusi duzue, ez naizela oso praktika ona egiten ari. Baina idea honekin gelditu gaitezen. Komunikazioa elkarrizketa bada. Nolabait da negoziazio bat gu eta publikoaren artean. Eta guk publikoari forma ematen diogu, baina publikoak guri ere forma ematen dugu. Eta hori oso importante da ulertzea. Horregatik bezeroari eskaintzen dizkigu entzuketa tresnak. Etengabeko ebaluazioa, etengabe ulertzea esaten ari garena, izaten ari garen hori, benetan izaten ari garen. Agian guk uste dugu izaten ari garela berdeak eta aurrerakoiak, baina agian ez gera izaten ari berdeak eta aurrerakoiak, ze jendeak pentsatzen du ezetz. Bueno, norena marka horretan iruditzen zait gauza asko esan ditzakegula, eta, bueno, zehatuko era bukatzen. Estrategikoki lanean, ez? Bueno, horretan ari zareteno, oso zaila da, behin erabaki hori guztiak hartuta gero, horren ejekuzioan aritzea. Egunerokoan, esaten dugu, ekintza plan bat ereki behar dugu, agian diseinu bat egitea, kolore batzuk erabakitzea, musika bat jartzea, bozera maile bat jartzea, hori guztia egin dezakegu. Baina gero egunerokoan marka bat esan dugu ekintza bidez osatzen den narrazio bat denez, eta nera gaur egun ikusentzunezko narrazio bat izaten da, transmedia dena, medio diferente eta plataforma ezberdin askotan aritu behar duena, ezta, egiten duguna nola egin estrategikoki. Alegia gure ekintzak ez daitezen izan solteak, zentzurik gabeak, iraunkortasunera bideratuak ez doazenak, eta bar. Eta hor bai sartzen da aholkularitza baten premia, beharra eta balioa ere, ezta. Mugimendua, ekintza plan bat egiten dugunean marka batekin, saiatzen gera hori guztia denbora lerro batean jartzen. Azkenean, estrategiak erabakiak eskatzen ditu, bestela hori ez da estrategia bat, ez badago erabakirik, baina eskatzen du ere denbora bat, eskatzen du epe motzak ez digu balio, ezin dugu inoiz pentsatu epe motzean, beti epe luzera, horregatik estrategikoki. Eta gaur egiten dugun horrek ere, biharkoan eragina daukan kontzientzia esan behar dugu. Beraz, niretzat hemen dago ejekuzioaren gauzarik zailena. Denboren kontrola, denboraren kudeaketa. Nola joaten geran kontatzen garen hori guztia denboran zehar. Urte bat, 2 urte, 10 urte, nola eraikitzen dugun marka hori, ez delako egun bateko gauza. Esan dugulen,
ez direla bukatzen, eta gainera denborarekin marka batek irabazi egin behar du. Hori da, denborarekin gero eta hobeak bihurtu behar du marka bat, hemen ardozaleak ditugu eta seguru badakitela zertaz ari garen. Niri gustatzen zait erabiltzea horretarako Andrei Tarkovski zinegilearen esaldi bat, narrazioaren garapenaren inguruan, eta oso importantea iruditzen zait. Eta berak esaten du, denbora zizelkatzen bere liburu famosoan, berak esaten du, sekuentzia baten iraupen normala luzatzen baduzu, hasieran aspertu egingo zara. Baina gehiago luzatzen baduzu, interesa haziko da. Eta oraindik gehiago luzatzen baduzu, kalitate eta intentsitate berri bat sortzen dira. Marka onak direnean, denborarekin irabazi egiten dute. Denborarekin zentzua hartzen joaten dira. Zeren guk eman diogun zentzu hori, jendeak ere eman diezaion, jendeak ulertu dezan, konexio hori eraiki dadin, denbora behar dugu. Denbora behar dugu. Ez dago, maitasuna bukaerarekin lotzeko, maitasuna hitz egin dugu, hori magikoa dela maitasuna eta bar, baina bakizu maitasunak ere denbora eskatu eta behar duela, ezta? Orduan, maitasunaren eraikuntza hori importantea da. Maitasunaren eraikuntza ez, denboraren eraikuntza. Bueno, maitasunarena ere bai, Maitasunarena ere bai. Denboraren kontrola, ezta? Eta gero egiten duguna da, horren gainean, hori guztia ditugun tresna guztiak, ikusentzunezkoak, markari dagokionak, dakaun ekipo osoa, denbora lerro horren berdinaren zerbitzura jartzea. Nolabait, zinema zuzendari batek egiten duen bezala. Estrategia eramaten duenak, edo planerra denak, edo kontrolatu behar du prozesu osoa. Egomaru norbait, guztia kontrolatzen eta zuzentzen duena nolabait. Ikuspegi hori guztia, aipatu dugun dena, bere gain biltzen duena. Zinema zuzendari batek egiten duen lana bezala. Gero, bronka ere berari botatzeko. Gaizki balin badijoaz, ez? Billy Wilderrek esan zuen, zinema zuzendaria galdetu zioten. Beno, baina zinema zuzendari izateko idazten jakin behar da, eta berak esan zuen, bueno, idazten ez, baina komeni da irakurtzen jakitea, ez? Berak hori esaten zuen. Eta azkenean, estrategia daramanak, markaren eraikuntza daramanak, ez du zertan espezialista bat izan komunikazioaren prozesuaren alor guztietan, baina bai kontrolatu behar ditu alor guztiak, bai zuzendu behar ditu eta eraman behar ditu. Nik ez dakit marrazten, oso txarra naiz, horretan egiten. Baina saiatzen naiz, diseinatzaile bat daukadanean, irizpide batzuk ematen, lehena aipatu dugun lan guztiaren arabera. Eta hori ebaluatzen eta gero horren arduradun ere egiten, ezta? Hori da markaren zaintza, hori izango litzateke markaren zaintza egitea, ezta? Eta nola jarri eta polita gelditzeko maite zaintzen duzune. Bueno, ez dakit borobilak eratzen den, baina berriz ere bueltatzen gera horrera, ezta? Gero ja behin zaintza lan horretan ari zarenean, lan luze eta zail horretan ari zarenean, beti saiatu maitasuna jartzen ere, daukasun marka horri, zeren batzuetan besterik ez daukazunean eta galduta zaudenean eta ezakizunean zer egin, maitasunean erantzun asko aurkitzen dituzu. Eskerrik asko. Galderak. Eskerrik asko, Jon. Galderaren bat, publikoan, Jonentzako. Kostatzen da, normalean, hasieran. Bueno, gero ere tartea izango dugu, beraz. Eskerrik asko. Beraz. Bueno, eta jarraian, bigarren hizlariaren txanda, Maider Beldarrain Iribar, komunikazio estrategikoa lantzen du Donostiako The New agentzian. Ikus dezagun bere aurkezpen bideoa. Maider Beldarrain Iribar Orion bizi den getariarra da. Ikusentzunezko komunikazioa eta marketinga eta enpresa ikasi zituen Mondragoneko Unibertsitatean. Kulturatelier komunikazio agentzian hasi zuen bere ibilbide profesionala, eta geroago, Bosnanen ere lanean aritu zen. 28 urterekin, Tabakaleran komunikazioan lanean hasi zen arte.
Bizitzaren aldaketek Deniu enpresa sortzera eraman zuen beste 2 bazkideekin batera. Deniu komunikazio agentzia da, brandina eta diseinua lantzen dute batez ere. Bueno, arratsalde on danoi. Eskerrik asko gaur tapuntuko guztiei Deniu gonbidatzagatik eta Joni ere eskerrik asko, oso ondo da zure hitzaldia. Eta hasi ingo gea, bale? Aurrea. Euskal Aipu ezagunak dion moduan, izena duenak izana du eta marka baten hasiera izan liteke izena bera. Baina zer da marka bat? Marka bat ideia asko batzen dituen edukiontzi potente bada. Eta hain da edukiontzi potentea lortzen dula xede publikoa erakunde edo enpresa batekin konektatzea. Askotan marka baten sorrera izena bera sortzetik hasten da, izenik ez genukelako jakingo nola deitu, baina izena bezain garrantzitsua da markaren nortasuna. Bakarra izatea, ezta? Bakarra behar dulako markak. Eta landu beharko genukena izango litzateke ahoskotasuna, markaren ahoskotasuna eta markaren identitate bisuala. Bale? Noiz deitzen digute Deniura? Deniura deitzen digute 2 momentutan. Marka bat sortzeko hasieratikan edota enpresa edo erakunde bat konturatzen danean bere markaren realitateak ez dula transmititzen momentu hortan markak esaten duna, ezta? Ez dunean markaren hortasuna edo markak daukan balio erantzi hori ez dunean transmititzen, esate dute, ez gaude ados, aldatu egin behar dugu. Eta azkena sortzen da, eraldaketa prozesu bat. Horiek izaten dira rebranding prozesuak, orduan daude 2 prozesu bat. Hasieratik hasten geanen, eta beste bada, urte asko dituen enpresa edo erakunde batean egiten denean. Ez gaude momentu honetan eroso, guazen aldatzea, eta guazen aztertzea. Guk Deniun, branding prozesuei izena jarri genien, nigu metodologia, eta metodologia honek azkenen ditu 3 zutabe nagusi. Batetik da, marka estrategia, beste alde batetik dago markaren kontakizuna eta identitate bisuala, eta gero ongo litzateke markaren garapena. Eta 3 zutabe horiek ondo betetzeko, egiten dituguna da 3 lansaio, bale? Lansaio bakoitzak irauten du egun erdiko lansaioak izaten dira, 4 bat ordu. Eta azkenean, iten duguna da, bezero bakoitzan abia puntua oso ezberdina izaten da, oso ezberdina, eta lansaio bakoitzan egin behar duguna da, helburu zehatzak, oso zehatzak jarri, bale? 4 orduko saio horietan eukitzen ditugu 2 parte. Aurreneko parte bat, gero egiten dugu atxeden aldi bat, eta beste ezea bat. Eta zeiten dugu lansaio horiek izaten dira oso neketzak, oso emankorrak aldi berian, eta iten duguna da azkenian, pentsatu daiteke postitak, ariketak, baina horratzean dagona da, azterketa, galdera asko, galdera eta erantzun asko bereziki, bale? Garrantzitsua da, Jonek esan duen bezala, marka baten sortzen hasten ganean, profil ezberdinak batu behar ditugu mahai baten inguruan, bale? Azkenian, marka baten sorreran, guk gomendatzen dugu egotea 3-4 pertsona, branding saio hauetan, bale? Eta azkenean egoten da, zuzendaritzako pertsona bat, edo 2 egon behar dutena, beraia irutzen zaiena, bizio orokor horrekin, gero alderdi komertzialako norbait, teknikoago bat, produktua edo zerbitzua oso ondo ezagutzen duena. Azkenean egin behar duguna da, ahalik eta iritzi ezberdinenak jaso, eta daren artean puntu amankomunak aurkitzen. Zer dakate 3 lansaioek amankomunian? Egin behar dela, barrura begiratu. Eta barrura begiratzea ez da erresa. Barrura begiratzeak momentu deseroso asko sortzen ditu, baina ikusiko bagenu prozesu batean ere dana, bai, edo hau bat osunea berehala iristen gehala, hor ere saiatzen geha ez esaten horrela, eta sortzen galdera batzuk, pixkat denok astinduko digunak, ezta? Azkenean, pentsatu behar duguna da, horra gehala sortzen mundua edo nola aurkeztuko gehan, iraun berdun marka bat. Orduan ezin du izan prozesu errex bat, izan behar du prozesu bat, badanak egon behar duguna ados, eta puntu horretara iritsi behar gehanak, bale?
Baita ere ulertu behar dugu beraien, ezuk esan duzun bezala, Junberga kapak kentzen. Azkenean Junberga galdera erantzun asko egiten, kapa asko kentzen, eta Junberga beraien lexikoa ulertzen. Guk azkenean komunikazioaz dakigu, baina guk bapatean, balbula enpresa batean azte baldin maga, guk balbulei buruz zer dakigu? Ba ezertxo ere ez, baina bapatean lehenengo lan saiorako jantzita Junbergea, kontrolatu behar dugu. Batetikan, zer diote beraien referente eta lehiakideek, hori izaten da aurreneko urratsa. Egu lehenengo lan saiorako egin behar duguna da, beraiei galdetegi bat bidaltzen diegu, eta egin behar duguna da ikusi, zer dioten komunikatiboki, beraien referente eta beraien lehiakideek. Hori ikasi behar dugu. Eta ja horrekin hasten geha lehenengo lan saiotikan. Eta egin behar dugu beraien lexikoa gure. Horrek ez du nahi izan guk jakingo dugula balbula bati buruz ingenero batek bezala ez da gutxiagore. Baina bai hori behar dugu, bereiek asaltzen digutenean, guk jakin behar dugu oso ondo, zertaz ari dian, galdera hori danak egiten juteko. Eta beraiek ere, bezeroak ere juten dira pixkanaka, brandinan markagintzaren lexikoa hartzen. Hori, azkenean gu komunikazioa ez dakigu, baina gu produktu eta sektore bat askotaz ez dakigu, orduan Junbergea pixkanaka jasten. Kokapena. Hau da agian zaiena, kokatzea. Azkenean hemen gaude gaur, baina markak beti egon behar du pauso bat aurrerago. Markak egin behar du tira. Eta horren behar duguna kokapen batera iritsi behar geha. Azkenean gaur sortzen dugu marka, baina markak erantzun behar dio urrengo, etorkizuneko erronkei erantzun behar dio. Eta askotan, kokapena beraie kokatzea edo identifikatzea eta seguro egotea kokapen horretaz ez da erresa izaten, baina jazten gehanean irudikatzen ibilbidea bera zein dan, zaten dugu, bidea hori da horruntz joan behar geha. Eta horren azkenean dana horruntz joan behar du, hori da ezinbestekoa. Eta behin ja kokapenakin seguru gaudenean, azten gaia, gure DNA sortzen, ezta? Alegia, zein dira gure balioak? Zein dira bai ala bai gure balioak? Ze askotan, galdetzen dugunean, zein dira balioak? Zerrenda luze bat. Ni nahi zau guztiak. Hori da ezin dugu izan. Ez behintzat kontakizunean, ez behintzat kleimean, hortik egin behar duguna filtroak. Eta gero, zuk esan dezuna baita ere. Dena ez da izango egitan, dena ez da izango benetan. Horren horri behar duguna, hau nahi dugu izan, baina balgea benetan. Ze, egia da, guk beti markak egile esan behar du. Marka batek ezurra esate badu, ez da kaga, etorkizunik. Ez dugu hori eraikiko, ez da? Orduan, gaur egin behar duguna da, hori da, balioak, beste ariketa polit bat izaten da, zer naiz eta zer ez naiz, ez da? Edo, zer ari naiz esaten, zer nahi dut esan, kokapen horretara juteko. Eta orduan azten ga guzti hori lerrokatzen, baina irudikatu dugun kokapen horrekin. Behin hori eginda, azten ga marka sortzen. Baina marka sortzen, esan dugun bi mundu horietan, ez da? Bai identitate bizuala, grafikoki, nola izango da marka, ikusiko dugun hori, baina ze ahoskotasun eukiko du, ze kontakizun eukiko du. Ahoskotasuna da, zan duguna da, markaren edukia. Lema, marka kontakizuna, balio erantzidun pildora horiek, zein dian, indarmezu horiek, hori danak identifikatu behar ditugu. Eta gero, aldi berian, grafikoki landu behar dugu. Orduan, guk adibidez, brandineko saiotan, komunikazioko 2-3 pertsona egoten geha, baina ja, aiatzen gehanean prozesu horretara, egiten duguna ja talde grafikoarekin elkartu. Eta orduan hasten da markak identitate bisual bat sortzen. Guk ematen dizkigu ondorioak, nora iritsi gehan, ze irutze zaigun, beti oso presente referenteak, ze kolore dituzten, ze tipo, ez geha joango beraien berdinetara, ez berdindu behar geha, lanketa handi bat egin dugu, eta hor hasten dira marka sortzen eta talde grafikoak. Eta proposatzen ditugu bi proposamen grafiko, eta lema aldetik ere saiatzen geha bi aurkezten, beti pixkat bat ausartagoa. Agian igual momentu honetan bezerak hori ezin du esan, baina guia nahi dugu, gutxire iruditzen zaigu ja hor egon behar dula. Eta iruditzen zaigu garrantzitsua dela guk ere pauso bat gehiago ematea, bale? Lan prozesu honek gutxi gora bera irauten ditu 9-12 aste, bale? Lansaio batetikan, besterako lansaioko etenaldi horietan, juten geha bezeroarekin partekatzen. Ze oso kamikazeak izango ginen, ez bagenuke partekatuko. Alegia, azkenean lansaio batean, igual, aurreratzen da pila bat, baina inberdeguna da gero beraiekin partekatu. Hau alda, honekin ados algaude, bideo honetatik jarraituko aldegu, bai. Baina ez saioko berotasunean, ze saioiek izaten dira denok ustiten dira, eta dana oso errexe ikusten da, baina gero baita egin berdezu aurrengo gunean, hortik bi egunea, distantzi pixka batekin irakurrita esan, bale, hau da bidea. Eta seguridade horrekin, eta ze horrekin, baina esan, urrengo lan saioa horrelagoaz, bale? Orduan,
azkenean gu beraiekin partekatzen goaz. Ez dugu partekatuko, inundik inoa ez grafikokin nola dijoan, eta lemar ez dugu partekatzen. Baina bai partekatzen ditugu indarmezu horiek. Bale? Hori garrantzitsua da. Kontakizuna behar juteko ja, gu jakiteko nondi pibotatu behar dugun. Eta orduan iristen da eguna. Iristen da aurkezteko eguna. Goten ga urduri, ulertuko zuen bezala, azken hemen dago lan handi bat, eta ja bezerari aurkezten diogu, irutzen zaigun proposamena, ezta? Eta egia momentu hortan konturatzen gehala, marka bizirik dagola, eta markak bizirik iraungo dula. Eta konturatzen geha baita ere, bezeroak jada hartu dula. Aurkezten dugunean marka bat, proposamena aurkezten dugunean, normalen egoten da segundu gutxi batzutako isiltasuna. Baina ez da izaten isiltasun inkomodo bat. Izaten da isiltasun bat ikustezula ideala beri egiten, kontatu diozun guztia eta hodela, bale. Eta orduan, normalian, esate izue, joten dira galderek praktikoenera. Noiz hasi ninteke honek hau erabiltzen da. Horren hastean aurkezpen badakat eta hau nahi dut kontatu, ziritzez orain arte kontatzen egona, azuk esatez, bale, lasaitu itentza, konturatzen zaila bere egin dutela, eta horrekin irudikatzen diala. Ze markak hori du, magia hori, baina pasatzen danean, ez tezu nahi atzea bueltatu. Jana ez du aurrea. Dana da aurrea. Porque zu ja irudikatu dezu hor. Bale? Eta gehi esan oso momentu naiz, polita izatea. Behin marka egiten dugunean, garapena. Inberda, zabaldu. Online, offline, lehentasunak markatu, web, sare sozialak, azoka bateagoaz, behar dut enere diskurtso komertziala oso ondo garatu zezalmentara. Bezero bakoitzan beharran arabera, inberdeguna da, garapena. Ekarri ditut bi adibide, bale? Deniun egin ditugun bi adibide. Hau da, Gipuzkoa turismoa, ingenun 2008an. Da, Gipuzkoako Foru Aldundiko turismo sailaren marka. Kasu honetan, ez genuen egin prozesu guzti hau. Kasu honetan, jaso genuen bost agentzirik gonbidatu gintuzten, eta jaso genuen briefing bat. Briefing bat, horritxo bat, jaso behar ez briefinnak, badakiz bezerrian briefinnak, landuagoak, gutxio landuagoak, jaso genuen briefinga, eta hortik hasi zen gure zorkuntza lana, bale? Lan saio gabe dokumentu batetik abiatzea, prozesua oso ezberdina, prozesu kreatiboa oso ezberdina da, bale? Hau, etzan bat marka erreixa izan guretzat. Jarri eta adibide bezala, konturatzeko, kostatu zitzaigula pila bat honea iristea. Gauza bek ez dira askar egiten. De hecho, sufritu genuen asko ekipoan. Hankaz gora jarri genitun lantze genuena, eta alako batean hau sortu genuen, eta denok esan genuen, gustatze zaigu. Eta honekin jun ginen, eta bera ere gustatu zitzaien. Eta hemendikan, Gipuzkoa turismoa marka sortu genuen. Eta gero jungea, kanpaina ezberdinak egiten. Behin genuen, hau aurkeztu zen, COVID aurretik, 2008ko urtarrian, eremu publikoak daukana, ez da, aurkeztu genuen kanpaina, Donosti eguneko aste horretan, iragarkiak telebistan, prentsa iragarkiak, spota, eremu publikoak azkenen daukan, kanal guztiekin. Eta ditugu kanpaina ezberdinak, beraiek eman ziguten pasaportearen ideia eta egin genuen garatu. Iaz egin genuen gaur nirekin, pixkat, takeover bat Instagramen Gipuzkoa turismoko kontuarekin, eta aurten egingo dugu, bizitzeko Gipuzkoa. Eta beste adibide bat ekarri dugu, dala Ipiranga. Ipiranga da urnietan dagoen enpresa bat, 55 urte ditu, eta enpresa familiarra izatetikan, orain Italiako talde batek erosi hartu zuen, eta orduan eduki dute eraldaketa prozesu handi bat. Eta guri ikusi ziguten bulegora, esan ez, begira, enpresa daukagu eraldaketa momentu batean, eta behar dugu gure marka, gure kontakizuna aldatu egin behar dugu. Ze honek ez dugu ordezkatzen. Eta joan ginen beraien gana, eta horren hasi ginen beraiekin branding prozesu batean. Gainera, kasu honetan, zuzendari komertzialak oso argi zeukan zertzen brandinga, eta brandinga etzela logo bat edo etzela claim bat. Eta hori ere, askotan, batzuk orendikan hori irudikatzen dute bakarrikan. Badago orendikan jendeak hori petxatzen duela dela komunikazioa, dela markagintza. Baina kasu honetan zuzendari komertzialak bazekin markak zenbateko indarra eukiko zuen, eta marka aldatuz gero noraino iritsiko zian. Beraiekin egin genuen prozesu hau, eta prozesu honek gaino okitzitun bi erronka. Batzan, talde honek, Italiako talde honek, kokapenak eta Ipirangaren kokapenak ez egitea talka, hori zen garrantzitsua, eta gero talde berdinean daude bi enpresa, zeuden bi enpresa, produktu berdina ekoizten sektore berdinarentzat. Orduan horregin behar izan genuen izan zen, bilak izatea marka gehigarriak. Orduan euki genitun bi erronka horiek. Eta egia esan, oso proiektu polita izan da, eta jarraitzen dugu beraiekin. Emon aurkeztu genuen, Milanen aurkeztu genuen,
Eta, kataloga egin genuen, eta orain ja, gaude webgunea egiteko. Piskat ikusteko eremu publikoa eta eremu pribatua. Bale? Gu oso kafezaleak legoan, hau jarri dugu, baina ezkegia guri biak gustatzen zaizkigula, bai eremu publikoa eta eremu pribatua. Biak gustatzen zaizkigu, ez genuke jakin aukeratzen. Azkenean eremu publikoak ematen digu, eremu publikoak ematen dizu, sensibilizazio kanpainak dira, informazioa, impacto bat daukate, eta besteak ere bai dauka, eremu pribatuak ere dauka engantxe handi bat. Azkenean, salmentarekin bideratuta daude, beste behar izan batzu dituzte, beste aurrekontu batzu dituzte, baina baita ere, beraien bidelagun bilakatzen gara. Orduan, jartzen dugu biak, guri biak gustatzen zaizkigu. Marka bezain garrantzitsua, komunikazio estrategia da ezinbestekoa. Marka egin behar da, marka sortzen da, marka bere kontakizuna du, baina markak behar du oinarri sendo bat, komunikazio estrategia, dana lotuta. Lotuta eta neurtuta. Hone pasein dez. Komunikazio estrategia, esan dugun bezala neurtzen gaude, eta berdefinitzen, hori garrantzitsua da, ez da behin definitu eta horrekin goaz. Orain gaina, ez da, duela 3 hilabete edo duela 6 hilabete bera nola geunden. Gauzak aldatzen nahi dira, izu azkar. Orduan, komunikazio ez da estrategikoa, estrategia ere... Bale, ja bukatzen dago, Komunikazio estrategia ere aldatzen gaude, bale? Marka bizirik dago, komunikazioa oso bizirik dago. Orduan, jakin behar dugu, dugu zintura, amodlatzeko, bale? Baina hau egia da, beti dago aurretikan, aurrerantz goazelako, eta dena oso lotuta eta oso neurtuta. Neurtuta diot, erabaki bakoitza, ekintza plan bakoitza daukalako. Eta guk azkenean, hemen dago exekuzioa, dago eguneroko lana. Komunikazioan lan egiten dugunok, baekigu ez dazkagula 2 egun berdin, ez dazkagula 2 lan egun berdin, eta hori gozada bada, ze ez gehazpertzen, neketza ere bada, baina uste ilusioak beti irabazte joala neke horrei, ezta? Eta egia beti ikasten gaudela. Azkenen bezero eta sektore bakoitzak eramaten gaitu prozesu oso ezberdinak bizitzea, eta hori lujo bat irutze zaigu. Eta baita ere, buruan ditugun ideia horiek gauzatu egiten dialako, ez dialako paperean gehatzen. Eta uste, komunikazioan lan egiten dugunok, badakigula zer da, ikustezunean, taldean okurritu zaizuen ideia bat, gauzatu indala, zure lehenengo iragarkia ikusten dezunen telebistan, edo markesina batean. Hor sentitzen dezunen musio hori, gu bakarri sentitzen dugula. Zeneizta beste bati esan, ez dakite zer da, baina uste komunikazioan lan egiten dugunok badakigula zer da. Ez dala paperean gelditzen egiten dugun hori. Ikusten dugu batean, guk egin dugun claim hori katalogo batean, asoka batean, eta ja, dena daukate barneratuta. Eta atzian dagoen gauza bakarra zer da? Lana. Lan asko, ordu txiki asko, komunikazioak hori du. Marka bat ez da tita sortzen, komunikazioan egunero inberda lana, erein, eta beti lantaldian, ze bakarrik ez, ni gaur hemen nao, baina dana taldean egiten dugu lan. Eta eskerrak eman nahi dizkiet, Maider eta Elena bazkidei, holako bazkideak eukitzagatik, eta ekipo guztiai, ze, gaur nimenago, baina esan dakua, anaiz ordezkatzen lantalde oso bat. Eta hori, eskerrik asko, eta esan nahi nun, jarraitu dezagula markak sortzen, eta jarraitu dezagula bereziki euskaraz sortzen, hori da laite dugulako. Eskerrik asko, Maider, oso interesgarria ere. Berriro ere galderak botatzeko tartetxo bat zabalduko dugu, ea norbait animatu dan. Ez? Bueno, gerorako utziko dugu. Eskerrik asko, Maider. Ez dakit nola erabili nire marka. Askotan hankasartzeak egiten ditut. Nondik hasi ere, ez dakit. Zailegia da. Markarik ez daukat. Marka gehiegi ditut. Hau burua ustea. Bueno, eta hitzaldi interesgarri hauen ondoren, bigarren zatia, mahai inguruarekin hasiko gara. Zati honen dinamika azalduko dizuet lehenengo, hasteko, partaide bakoitzarekin solasaldi txiki bat
izango dut, eta guztiekin hitz egin ondoren, galderetarako tarte bat ere irekiko dut. Eta horren ostean, galdera ireki batzuk, edonork erantzun ditzakeenak. Publikoak ere animatzen bada, aprobetxatu, hemen dauzkazuen esperientzietatik ikasteko eta esku altxaz galdetzeko. Eta lotxatientzat, jakin Nortasuna Sarea entrola erabiliz ere, sareen bidez botatako galderak ere ekarriko ditugula jardunalera, beraz, hori, aprobetxatu aukera hau. Hasteko, Itxaso Muñoz Rodríguez, egun Ordiziako udaleko parte hartze eta komunikazio zinegotzia, bere udaleko esperientzia kontatzera torkigu. Ezagutu ezagun. Itxaso Muñoz Rodríguez Ordizian jaioa da. EHUn kazetaritzan lizentziatu ostean, komunikabide ezberdinetan lan egindakoa da. Diario Basko, EITB. Aurrerago Donostiako komunikazio agentzia batean lanean ibili zen komunikazio lanetan. 2019 urtean, Ordiziako udalean zinegotzi lanetan hasi zen, komunikazio eta parte hartze zinegotzi moduan. Dena den, ETBko kazetari lanak eta Ordiziako udalekoak uztartzen ditu egun. Kaixo, Itxaso? Bai, lasai ondo jarri. Kaixo. Kaixo? Bai. Bai. Itxaso, zein da Ordiziako udalaren marka eta zein elementuk osatzen dute? Bueno, lehenik eta behin esan, Maiderreko lan baitu du, ni hemen hau ordezkari modun, baina hemen talde oso handia dago, eta beraie baita eskerrak, eukideun sintoniagatik, eta eskerrak baita ere eukene leku ona diseinatzaileari, ze behan irudia da hau, Ordizia bizi herria. Ordiziko udalaren marka, bai eta ez. Ordiziko udala guain arte ezagutzen zen, aurkeztu genuen arte, edo sortu genuen arte, Ordiziko udalaren irudia zen armarria. Baina armarria hortan gelditzen zen, Ordiziko udalaren armarri bezala. Ez genuen ikusten herritarrak ordezkatzen zonik. Orduan, bai eta ez zergatik Ordiziako udala, noski herria dalako, herritarrak direlako, baina armarria ez. Eta mundura begira eta herrian bertan ez genuen hori armarria zanik gure irudia. Ordizia komunitate bat da, herritar ezberdinek osatzen duten komunitate bat, bai jatorri aldetik, kolore aldetik, sentimendu aldetik, sexu aldetik, sinismen aldetik, eta guzti horiek nahi genitun ordezkatu edo islatuta nahi genitun ikusi marka horretan, horregatik daude horren beste kolore. Elkartek ere baita badaude, gizarte arloko elkarteak, kultura, kirola, osasuna, elkarte pilo badaude, eta horiek ere bertan nahi genuen ordezkatuta egotea. Eta gero ordiziak ere, eta ordiziarrek ere balio batzuk dituzte, eta horiek ere bertan daude islatuta, ordezkatuta. Batzuk esatearen, Ordizia herri euskalduna da, urdina, sortzailea da, naranja, feminista da, morea, jasangarria, edo trantsizio ekologikoa bultzatzen duena, berdea, eta guzti horiek hemen daude. Eta guzti horiek, bai herritarrak, bai elkartek, bizitasuna ematen diote Ordiziari, eta horregatik da gure marka horren bizia eta horren koloretsua. Kolore bezainbeste, herritar bezainbeste kolore daude, barkatu, eta aro pilo batek osatzen dute. Baina ez da aroen eta koloren superposizio bat bakarrik. Hau dena, honek dena kontakizun badauke, klaro, eta esan dute. Ez dakidakizuen, baina Ordiziarrak azak gea, eta marka honekin ere hori irudikatu nahi genuen, ez da zirkulo perfektu bat, badauzke bere adartxo edo pikotxo horiek, eta horrek eman dezake igual aza horren itxura. Eta gero dago nukleoa. Eta nukleoa ere ez da hola arok bat besten gainen jarrita sortzen den utxune bat. Nukleo horrek armendra itxura daka, forma daka,
eta Ordiziako herrigunek airetik ikusita almendra forma dauka. Horregatik dauka hutsune horrek forma hori. Kleima, gero bizi herria Kleima. Hemen zalantza pilo bat eduki genitun, lanketa izugarri genuen, brainstormingeko, ez dakiz zenbat saio eduki genitun. Eta azkenen eman genuen bizi herria formula honekin, ez Kleima honekin. Zalantzen hon ginen herri bizia Kleima horrekin, baina ez genuen nahi herrie definitu, ze bai bizie da, baina eske denok dakigu bizie dala. Eta orduan esan genuen, ez bizi herria gu nahi deu jendek, bai herritarrak, bai kanpokok, ordiziaren bizitasun hori disfrutatzea, gozatzea, zukutzea, eta guretzako bizi herria nortasuna da. Da toki bat, herritarren bizi proiektu, etorkizuneko bizi proiektu bertan iteko leku bat. Eta gero, gure komunikazio estrategiarekin bat datorren marka bat da, garbia, gardena, gertukoa, eta hori da udalak, Ordiziako udalak lortu nahi duna. Ondo. Azaldu diguzu prozesua bera, ez? Eta markak zer jasotzen duen, baina badakigu udalak erakunde handia direla, sailak, pertsonak, azpimarkak. Nola egiten da markaren bihotza bizirik eta koherentzian mantentzeko? Pixkat Jonek aipatzen zigun moduan, ez? Iraunkortasun hori edo denboran zeharreko kontakizun hori. Marka gaztea da, gaztea dagoen dikan, eta egie da guk marka sortu genunen, igual ez genuen ikusi zertarako erabili bar genuen, zer erabilera eukiko zon marka honek. Igual agian, hasieratik ikusi genuen, imprimatuko genuen zerbait izango zela, paperean ikusiko genuna, baina gerora konturatu geha ez. Euskarri pilo bat inditugu, aldatzen jungea, eta gero, igual, ez dakit, okurtzen zaite piztinako pareta baten jarri deu, frontoian, toki pilo batetan erabili deu. Hasiera baten, klaro, markaren sorrerarekin udalaren irudia aldatu iten da. Gardentasun hori bilatze aldera, transparentzi eta gertutasun hori bilatze aldera oso aldatu intzan. Orduan, karteletan, eskurritan, aldizkaritan, hainbat tokitan, baina idatzizko edo paperezko tokitan erabiltzea, errexen zitzaigun, dena komunikazio saietik ateratzen zan edo da. Eta orduan hori guk kontrolatzen dugu. Baina, esan dezun bezala, badaude beste langile gehiago, sail gehiago, eta hor sortzen zaizkigu baita bazalantzak, ez? Guain adibide bat esango izuet, guaintxe gaude zaborrontziak aldatuko diala. Eta zer erabili behar da, klaro, hori zerbitzu buruak erabakitzen du, eta ez da pasa komunikazio saietik, agian pasa beharko luke, baina guk ere, igual ez dugu hortan asmatu, edo ez da, hori pentsatzen egia, replanteatzen. Karo, armarria jarriko dugu, ez, armarria ez, armarria ez da Ordizia, bai, baino ez, orduan, eta lanketa hortan gaude. Marka bat ondo erabiltzeko langile guztik, udaletxeko langile guztik, denak jakin behar dute marka hori existitzen dela, eta hasieratik indarra handie jarri dugu hortan. E-mailetan lehenengo gauzen genuna izan zen sinadura aldatu, beraiek dira barneratzeko, letratipoa aldatu, ze hori ere aldatu genuen, letratipoa gurea Montserrat da, eta hori nahi dugu, irakurterraza eta gardena izatea. Eta gero ere, ongitor kit bate baita prestatzen dugu, poltsa, lako indegu merchandising, hau ez dizut erakutsiko, beste gauza bada, baina, holako poltsak inditugu, botileekin, eta, kit bat, beraie jakiteko marka hori gurea dela, ez? Eta orain, segurazki tokatuko zaigu, lanketa hori itea, idatzi, marka noiz erabili, noiz ez, baina hori guain ikusten nahi. Erabilerarekin, ez da? Hori da, bai. Beraz, burua uste batzuk sortzen dira bidean, ez da? Bai, asko, asko. Agian publikoko norbaiti, zuen irudia ikusita beste markaren bat etorri zaio burura.
Entzun duzu konparaketaren bat inoiz? Bai, eta lehenengoan ere etxen entzun non, 2 haur dauzket, 2 seme alaba dauzket, 7 urtekok, klaro, marka sortu genunen, beraiez dauzkien 2 urte gutxigo. Eta guk bugabu marka erabiltzen genuen etxen. Nik, klaro, beraiek bugabu marka zuten ezagutzen, hor bai ikusten dute, baina nik asko hitz egin den marka honi buruz etxen, eta beraiek ikusi zutenen bugabu marka esan zuen, baina hau, bizi herria da? Eta ez maitxe hori, ez da bizi herria hori da, bugabu hori beste gozkoa da. Bai, baina, bueno, bai, Podemos baita ere, bai, Zarauzko kirol patronatua ustete baita daukalaula zirkuloa, bueno. Ia dena egina dago, ezta? Bai, egina da. Ez da erresa destakatzen, baina, bueno, egia da zurea izan behar dela marka, eta zure sentitu behar dezula, hori da, bestelatzua zinua. Oso ondo, Itxaso. Eskerrik asko. Pero jarraituko dugu. Oso ondo, mi esker. Alexander Padilla Lopezen txanda jarraian, gaur egun tabakaleran lanean ari den arren, gaztean izan zuen esperientzia kontatzera dator. Ezagutu ezagun Alexanderren profila. Alexander Padilla López Bilabonan jaio zen. Publizitatea eta harreman publikoak ikasi zituen Bartzelonan, eta bertan hasi zen sare sozialetako agentzia batean lanean. Movistar Plus, Los 40 Principales eta La 2 bezalako komunikabideen arlo digitalean lanean aritu ostean, Gaztea irratian hasi zen. Gaur egun, tabakaleraren komunikazioan lan egiteaz gain, freelance moduan ere ari da. Kaixo. Gora. Ja, está bain, bai. Arratsaldeon. Atxaldeon. Alexander, zein da gaztearen marka eta zein elementu osatzen dute? Bueno, a ver, ni Madrilen bizi nintzen Gazteara etortzeko deia intziatenian, eta egia da, karo, Gaztea marka ja denok ezagutzen dugu, aski ezaguna da, segurazki gu txikitatik nik Gaztea entzuten nun eta Gazteakin ikasten nun, eta azterketak bestatzen nituen ibizia izi entzuten, eta bueno, azkenean denok ezagutzen dugu, ez, Gaztea, ez. Horren, karo, ze pasatzen da, oso interesgarria onda, Jonek eta Maidarek esan dutena, ze egia da, nik gero hor beste bi hitz gitu nahi nituen, eta bat da, humiltasuna, eta netzako Gazteak humila izan behar du. Zeba, bueno, marka oso ezaguna da, baino gure belaunaldirako. Eta gaur egun gazte pila badaude, Gaztea entzuten ez dutenak. Eta orduan, nolabait, marka batek ere argi eduki behar du, etzerala munduko zentrua, etzeala zuk ustezun bezain ezaguna. Eta ez zer pasatzen, ze hor erronka badao, eta hor nei Madrildik eskinen zeatenean irratia visualizatzearen kontzeptua, bueno, nik esan nun, ostras, ni los 40 neon, eta esan nun, banoa, kompetentziara, baina netzako zan, kriston erronka etxeko, eta nire betiko irrati musikala, gure gaurko belaunaldietara gerturatzea, ez? Ze hoi, guk, balore batzuk ditu Gaztea, ez? Euskal taldeak sustatzea, euskarazko entretenimendua egitea, programetan, ez? Baino, karo, garaiak alatzuz doaz, eta hoi, markare egokitzea tokatzen zaio, markari egokitzea tokatzen zaio. Eta orduan, nik argi neukan, gure erronka zala, ez bakarrik programetan gertatzen zan hori saltzea. Ze jendeari esatea gaur didan goizian, hau dao, baleok. Baina dida ezagutzen dute kotxian lanea doazenok. Eta hori argi duki behar dugu, ez? Askotan hori da, dida, Euskal Herri guztiak ezagutzen du. Ez, eta zer pasatzen, ez? Askotan, ni batzen naiz, nik nire jefei esaten nien, ostras, eske, saiatzen gea, uste deulako, 32 urte ditulako Gazteak denok ezagutzen dituztela etxeko markak, eta ez da hola. Eta orduan nik ustet, eta lehen Maidarek esatezun bezala, euskerazko edukiak sortu bartziala, ez? Eta sortu bardiala, eta Gazteak, irrati publikoa izan da, bazeukala baita helburu hori. Nolabait erronka hori de, irrati bat gea, guk irratian musika saltzen dugu, eta entretenimendu egiten dugu, umorea, goizetan, jendiak kotxian doala, musika entzuten du, baina baita, Jon Gotzonen broma batekin, desko jonatzen da, eta listo. Baina hori ere, eraman bartezu,
esparru digitalera. Eta nolabait markari ere tokatzaio egokitzea. Bale, eta orduan, niretzat oso garrantzitsua zen nolabait hori planteatzea marka horrek ez zerotik, baina ia zerotik ibilbide digital bat sortu bartzula. Ze niri iritsi nintzanean ja artistak etzian juten beraien kantuak aurkeztea, direktamente ja telefono sartzen zian. Kaixo pegi horreparaz naiz eta bai, hemen aurkezizun nire kantu berria. Edo Gatibu, Alex Ardu, ezakizte, karo, ze pasatzea. Gu aseginan pixkat unibertso digital hori garatzen, gaztearen unibertso digital hori garatzen kontuatu zian, gaina hoen bisualak daukan garrantzia ikusita, eta beraiek artistek ja bideoklip bat ateratzen dutelako kantuarekin batera, claro, gure sareetan azaltzen bazian, 2x1 bat zeukatela. Bale, zu irratira zatoz, irratikoek kotxian doazen gurasoak, ze gurasoek entzuten dute gaztea, eta ez da ezer pasatzen, niko 30 urte hauzkat, bale, guk entzuten dugu, eta seguro itxasok ere entzungo du, eta... Eta gaztea entzuten duzu. Bai. Baina segurazki, 12 urteko batek ez du gaztea entzungo. Eta orduan, gazteiek nun daude, sareetan, ostras, gure helburua da horre otea. Nere garaian, irratia pezten bezala, oain horre hon barkalako. Eta orduan, argi izan genuen zorionez, ze ez da erresa, kokapena, ez leheno komentatzen zen kokapena. Gurea izan bartzun, sare sozialetan. Gazteak hortzu delako, gure helburu irrati publiko bezala hori izalako, horre hon barginalako. Eta gure markaren ezaugarriak esparro digitalera eraman bargenitun. Hori ja garatu bat zeon, hori ja sortuta zeon, baina gertatzen zan azan, esparro digitalean etzegoela lanketarik. Orduan, zorteuki genuen, asmatu genuen pixkat edukietan, baino etzan izan bakarrik ja etxekoen lanketa bat, baizik eta hemengo artisteoari ere txipalatu behar izan genion. De repente, jendia etortzezan, eta ja etzan, edo zen piurekin etortzen zala, ez? Karo, baztekiten gero elkarrezketain, eta ja etzan Insta-Live bat iten genulako, baizik eta gero challenge bat grabatu behar genulako, storiesa grabatu behar genitulako, ez dakize, orrun, karo, artistaren zatere txipaldakete bat izan zen. Badakigu, karo, ni Madrildik nator, de repente, Aitanas eta mierda hauek, barkatu, gaino, artisteo, ulertzia zuen, Pablo Alborán, Basuri, bueno, oiek, ez? Claro, hauek oso barneratuta daukate show business hori, hemen zero. Osa, zuk esaiozu, kentzazpiko enauti, de repente, ingoiozula, aukeratzeko challenge bat, Ameriketan iten den challenge bat, gurera karriko degula. Edo, Xabi Solanori, auto hau inbardeula. Karo, gukor lanketa bat indegu. Gero gertatzen da, behin batekin hasten zehala denek nahi dutela. Porque, claro, de repente ez dute, barkatu, bideoklip bat sinatzen dugu, stories bat iteiate eta de repente zuzenian nire publiko potentziala da 10.000 pertsona sartzen dira bideoklip ikustea. Karo. Orduan, hor lortu genuen izan zen, ez bakarrik etxekoak eta EITBek ulertzea ze garrantzitsua zen marka horren eremu edo esparru digitalean sartzea, bezik eta artisteoa, aktoreak, eta hemengo Euskal Herriko farandula guztia. Barkatu, norbait mindu bale madet. Uste ez da hora hemen. EITB bezalako erakunde publikoek egitura zurrunak izan dituzte, eta barkatu ere norbait mindu. Barkatu EITB, asko maite zaitut. Talka egiten du honek sareen eguneroko erritmo azkarrarekin? Zalantzarik gabe, bai. Eta nik nahiko mobidak izan dituen etxeakin, gero ulertu zuten, baina osasun asko utziet etxe horretan, zalantzarik gabe, eta oso harreman hona mantentzenet eta kolaboratzen jarraitzen dut, baina hasieran oso zaila izan zen. Oso zaila gehien bat, karo, hor konbenioak daudelako, gu irrati bat ginalako edo garelako, eta hor irratia azaren momentutik irratia zea. Eta hor, nire entorren los 40-tik, hor enpresa pribatua bai, eta hor nire maider bezala pribatu eta publikoaren aldekoa naiz, gehien bat, karo, pribatutik nentorren, eta zaten nun, baliabideik ez daukagu, ideia pila baude, aurrekontua super kutrea, baino, gogoa bat zeon. Eta EITB-ra iritsi nintzanean izan zen,
ostras, baliabide pila badauzkau, platoak, argiztapena, makillajea, ezagitze, kamarak, eta ezin ditugu erabili. Irratia ginalako eta irratiak ezin ditulako telebistaren baliabideak erabili. Etxea, 2022 urtean, hola zeon. Bueno, 2000 duela 21, 20, bueno, eta igual hola dago, ez? Nia ez naholako. Baina ulertzea zuen, nola baita esatzen zuen, jozea morrua, ezin erabiltzea etxeko baliabideak. Eta gu jute ginean, mobil batekin, baina mobila ez, Pocophone izeneko mobil batekin, zuek jakiteko zan, mobil txino egitako bat, kutrea, jute ginean atretzora, eskutun, zenien naiz gehiago, barkamen askatzekoa, baimen askatzekoa baino. Orduan, eske baimen askatzen balin baet, ez dut ez erringo, eta orduan barkamen askatzen un beti. Eta ezagutzen nautenek bakite. Eta orduan, ze ba, asinalako konkistxat izeneko goza bat iten, txorrada bat zala, kutrea, bai, baina zan konkisa euskeraz komentatzekoa, zeba, bigarren kontzeptu nahi zan, jendean zuten genulako konkisa euskeraz nahi zula. Eta orduan, nolabait zan, baliabiderik gabe, naiz eta etxeak izan, baliabiderik gabe edukiak egitea euskeraz eta gure audientzia, gure targetak kontsumitzen zuna. Konkisa sekulako audientzia dauka gazten artean, eta etxean euskerazko inolako edukirik etxeak etebek ez zituen sortzen. Orduan, gu ginean gure kafearen orduan, kafea inbeharrian, debate kutre bat iten genuen, Facebook Live baten, imaginatu, baina argi geneukalako, eta atretzo gela batian, gero hor bronkak ontzian, segurtasuneko kentatu zialako gu atretzo gelan gondela hor mobidagiek hartzen, eta hor zan, hau ezin dezu egin, sindikatuak, guk mobil batekin kamera baten lana iten egalako, eta hor duen, mobidagiek dut, esan dezula, bale, nik ezin dut kamera bat erabili, gainea, honek, hoen, sareek, suposatzen duten, gestio azkar horrekin, eta ziazue guzten, nahi etxeko kamera bat erabiltzen irratia naizelako, horren zertan gatzen geha. Horren mobida egon zan, eta asian izan zan, reedukatu behar izan genituen, horren etxari asko kostatu zaio ulertzea beste ritmo badala. Eta pena badala ditun rekurso guztik, digitalerako ezin diala erabili. Edukiak sortzeko, zuk programa bat sortzen duzun bezala, eta hor dituzu, argiztapena, hau fokoak jarriko ditun pertsona, guk ez genitun, eta guk egun barginan, produzioa iten, gidoia iten, jo me lo guiso, jo me lo como, ez, esatena. Baina, ostras, egia da oso komplikatu izan zala, hasieran, bai. Beraz, burua uste asko sortu dira, ezta, marka hau eraldatzerako garaian? Bai, zalantzari gabe, eske... Kontatuko banizu, ezta. Gaur egun, Alexander, marka honen garapena ez da zure ardura, ezta? Oinarri sendoak planteatzen direnean, lehen aipatu diguten bezala, Jon eta Maiderrek, posible alda estrategia ondo mantentzea edo demoran zehar garatzen jarraitzea? Nik uste baietz, ni harro nago, egia da, historia luzea da, eta zeba ez deten jarraitzen, da hori guztia, baina, zen erasmoazan jarraitzea, gero etxeak ere nahi zuen, baina, mobida kontraktualak eta bakizue, baina. Netzako, nik oin gazte ikusten dut, eta nahi, pena pixkat ematen dit, ez da holako estrategiarik, eta ez da nahi jo nahi zelako, beste pertsona jartzen balen maute, nire seme txikia bezala da, nik beti maitekoet, baina pena ematen dit, ez da lako apostu sendo batein horren alde, ez? Nahi esan zaten etorri, 3 urteako, goazen probatzea, jolastea, eta nahi iruditzen zait etxeak hor sekulako arribitxea daukala. Jaz bakarrik kazetari eta hor doden esatari ekintze gaina hori ere importantea da esatea. Nahi lana asko errezu zidaten bertako esatariek. Gehien bat txipa daukatelako, eta hori ere klabea da, hau da, beraiek badakite gazteak dia eta saretan egon bar dutela, eta hoen esango etena barkatu Euskadi Irratia, baino Euskadi Irratiak arazo badauka benetan zentzu horretan, esanet txipa zaukatelako, darrunez azter pasatzen, baina esanet egia da gaztean lan egiten dutenek txip hori daukatela. Eta horren oso horreza da, hau inbar da, perfecto, bai, ez dago nire konbenioa, baina lasai ingo, eta enaik iten zuten, badakitelako
horrean bar dutela. Bestela, hilda daude. Bale, egia da, gero, EITB-nen baldintzak eta baina netzat langileen eta marka horren pean dauden langileek oso ondo barneratu bar dute baita marka ze fasetan daun. Eta marka horrek garapen bat izateko digitaletik edan bar du. Oso garrantzitsua da guk, gazteak entzule batzuk ditu, jendeak irratia entzuten du. Baina segurazki Instagramen jarraitzen duten 30.000 pertsonak askok ez dute gaztea entzungo. Hor dazkazu bi audientzia potentzial oso interesgarri. Hor publia iteko, baina zenet, hor, gero etxak ez balen badu hori baloratzen eta horren aldeko postu sendo bat iten, ze horrek daude, beste plataforma batzuk, Twitch, ni nintzen justo YouTube zabaldu zen. 2021an gazteak YouTube kanal bat, 3 urte horren borrekan eta justo nini joanean, orduan zabaltzeute. Hoi, netzako problema bada, arazo bada, eta ez bakarrik gaztea doite, baizik eta hemengo merkaturako, oendik faltazteko lako neguzate Euskal Herrian, ostras, aratago jutea, eta horren aldeko apostu sendo bat itia, bai. Oso ondo, Alexander, eskerrik asko. Gero aukera izango dugu. Mai inguruarekin jarraituz, Aitziber Naindia Martinez, gonbidatuko dugu gurera. 6 urtez Euskaltzaleen topagunean, komunikazio lanean aritu da. Eta gaurkoan, espezifikoki, gau beltzaren esperientziaz hitz egingo dugu. Aitziber Naindia Martinez sopelatik dator. Mondragon Unibertsitatean ikusentzunezko komunikazioko gradua egin zuen. Hainbat proiektu eta elkarteetan lan egin ostean, egun Euskaltzaleen topaguneko langilea da. Aurten, 6 urte beteko ditu komunikazio teknikari moduan. Euskaltzaleen topaguneak hainbat proiektu landu ditu, besteak beste, gau beltza. Haupa. Kaixo, Aitziber, arratsaldeon. Aitziber, zein da gau beltzaren marka eta zein elementuk osatzen dute? Bueno, pizkata salduko zer den gau beltza, labur. Gau beltza urriaren 31ean Euskal Herrian ospatu egiten den jai bat da, Nartur zikloarekin lotura handia duena, eta topagunearen helburua izan da ospakizun zar bat berrasmatzea, ez? Bueno, berrasmatzea, esan nahi dugu, festa honetan balore konkretu batzuk festa honen erdigunean jartzen ditugulako. Eta gure helburua, azkenean, komunitatea, herrian hortasuna indartzeko tresna bat sortzea izan da, kasu honetan jai baten irudia duena, ez? Eta, iruditegia edo koloreak edo elementuak pizka bat bakarrik etorri dira, ez? Azkenean, esan dudan moduan, gau beltza oso balore konkretu batzuk ditu, horiek dira gau beltza definitzen dutena, eta beraz, iruditegia da balore horiek definitzen dutena, baina modu grafiko batean, ez? Heriotza, beldurrak, kolore ilunak, iluntasuna izango litzake, natura, kalabasak, gazteak gure iruditegiaren protagonistak dira, komunitatea eta auzolana, azkenean proiektua bera, baina baita ere proposatu egiten ditugune ekintzak, ez? Berdintasuna, ez da bereizketarik egiten, eta baita ere gure iruditegian emakumeak presentza handia du, eta gero euskera, azkenean euskararik gabe proiektu honek ez lukelako zaintzurik izango. Eta hemen, nik bi gauza ikusten ditut, ez? Batetik, gure helburua jai bat proposatzea zen, iradoki genuen festa mota bat, balore konkretu honen bueltan, baina gero azkenean herri bakoitzak hartuko du eta berenganatuko dau, ez? Azkenean herriak proiektu hartu, baina hori bere izaera propioa emango dio proiektuari, eta beraiek erabakiko dute gau beltza nola ospatuko duten, inkluso gau beltza deituko den, edo bestelako izen bat eukiko duen, ez? Garrantzitsuena da azkenean, balore horiek erdigunean jartzea. Tokian tokiko festa bat delako, baina gero egia da Euskal Herri mailako proiekzioa duela, ez?
Baina gero egia da, bestetik, marka eta irudia eta gau beltza izena bera asko zabaldu dela, eta horrek mesede handia egiten dio proiektuari, azkenean egia da, data hauetan bestelako festa batzuk ere antolatzen direlako, ezagunena, Halloween izango litzakena, orduan ikuste dut, berenganatu dala irudia izena, eta orduan ikusten duzunean, edo entzuten duzunean gau beltza, zuzenean jotzen duzula jai honekin, eta ez bestelako jaiekin, ez? Orduan horrek ere mesede egin dio, baina bueno, esan dakoa, herri bakoitzak daukala egoera bat, edo behar batzuk ditu, eta bakoitzak egiten du gau beltza bere ohituretan oinarrituta, edo beharrei oinarrituta, ez? Kasu honetan, saio parte hartzaile batzuekin eman zenioten forma proiektuari, eta hein batean markari ere, ezta? Nolakoak izan ziren saio hauek? Bai, bueno, gau beltza lan etnografiko batean oinarrituta dago, batetik, eta gero bestetik ere, dagoeneko herri askotan hasiak ziren horrelako festak antolatzen, ritual hauek lantzen zituzten festak, eta hor ere oinarritu ginen. Hala ere, 3 saio parte hartzaile sortu genituen, bata gazteekin izan zen, beste bat aisialdi munduko elkartekin eta euskara elkartekin, eta hirugarren bat hori, dagoeneko olako festak antolatzen zituzten herriekin. Helburua berdina zen, irudikatu behar genuen nolakoa izango zen gau beltza, eta oinarri bat sortu zen. Zer da gau beltza, nolakoa izan behar du, eta azkenean hori egiteko edo horretara iristeko hainbat teknika erabili genituen, bate izan zen iruditegi baten bitartez, hainbat irudi hartu eta erakutsi ze identifikatzen du gehiago gau beltza, irudi honek edo beste honek. Eta holan filtro bat sortzen joan ginen, gaur dena lortu arte, gero bestetik ere, berdina, ekintza zerrenda bat eman genuen, eta hauetatik zein egingo zeinuke gau beltza ospakizun batean, filtroka. Eta azkenean hor sortu zen oinarria. Hau denak, claramente, hausnarketa prozesu baten bitartez, txarlet askorekin, eta denon artean, baina hori, denon artean sortu zen. Asko ari gara ez, kapak kentzeaz eta filtratzeaz gaur. Ohitura zahar bat oinarri, marka berritzailea sortu nahi izan duzue, eta horrek balio batzuk gaurkotzea dakar, ezta? Erraza izan da prozesu hau? Bai. Ez, luzea, noski, baina, bai, justo hori, bai, azkenean, lehen aipatu duan moduan, gau beltza Euskal Herrian egiten zen ohitura zahar batean oinarrituta dago, baina horrek ez du esan nahi, orain dela ez dakitzen bat urte egiten zen hori gaur egun errepikatu behar dugunik, ez? Azkenean gizartea asko aldatu da, beste egoera batean aurkitzen gara, beste momentu batean aurkitzen gara, eta orduan gau beltzak gaur egun indartu nahi ditugune baloreak sustatuko duen festa bat izatea nahi dugu, ez? Bai, ohitura zahar batetik abiatuz. Eta ez dakit, azkenean igual, ez dakit, adibide bat jartzearren, testigantzetan asko jasotzen da, gizonezkoek zirela, emakumezkoak beldurtzen zituztenak. Argi, bale, orduan, hartuko dugu, orain dela, ohitura horretatik hartuko dugu eta aztertuko dugu zer egiten zen, gustatzen zaiguna hartuko dugu, baina interesatzen ez zaiguna baztertuko dugu. Kasu honetan, gizonezkoak ziren sustoak ematen zutenak, guk ere sustoak emango ditugu, baina ez dugu bereizketarik egingo, ez, inola ere, orduan guk hemen gaur egungo gau beltzan denok ematen ditugu sustoak, ez. Azkenean, erreza da, balio hauek gaurkotasunera ekartzea, gure proiektu guztietan, topaguneak dituen proiektu guztietan olako baloreak lantzen direlako egunero, ez? Eta azkenengo galdera bat, Aitziber, zuen marka, lehen aipatu duzun moduan, modu ireki batean plantatzen duzu, edo nork hartu eta egokitzeko moduan. Nola mantendu zuen markaren nortasuna edo muina denboran zehar? Zer egiten duzue denboran zehar, edo Euskal Herriko txoko ezberdinetan zehar, ez, mantendu dadin gutxieneko hori, ez, balio minimo horiek, edo zuek irudikatzen duzuen hori. Bale, nik uste dut oso kontakizun potentea daukagula, ia izatez festa oso erakargarria da, bai helduentzako, bai gazteentzako,
ohitura zahar batean oinarrituta dago, osea, interesaia posi sortzen du. Baina gainera guk gehitu dizkiogu balio erantzi asko, ez? Komunitatean sortzen den festa bat da, auzolanean egiten da, hainbat elkartek parte hartzen dute, herritarrek parte hartzen dute, ondo pasatzeko jai bat da. Azkenean, egia da jai bat aitzakitzat hartuz, balore asko lantzen direla, ez? Eta errezagoa da balore hauek gizartean sustatzea festa baten bidez, bestelako bide batetik, ez? Orduan ikuste dute, guk kontatzen ari garena, jazta, jendeak ero elkartek edo herriek sinisten dute, eta hori bultzatzeko gogoak dute. Orduan, eske bakarrik sortzen da, bidea zentzu horretan zentzua, erreza da. Oso, ondo baitu da, eskerrik asko. Eta jarraian azken gonbidatua, Arturo Villanueva Arteaga, Biba Ardoak kooperatiba martxan jarri zuten pandemiaren aurretik, eta hau gehiago ezagutzeko parada izango dugu gaur. Arturo Villanueva Arteaga iruñarra den arren, Urruñatik dator. Zuzenbidea ikasi zuen Nafarroako Unibertsitatean, eta enpresa ezberdinetako eskarmentuaren ostean, 2019an Biba Ardoak sortu zuen. Salmenta eta banaketa kooperatiba da Biba Ardoak. Mahasti zaintzan pasioz jarraitu ahal izateko elkartu dira. Nekazaritza ekologikoan dihardute, mahatxari eta ardoari zor zaien begirunearekin, artisau tradizioa eta egungo ezagutzak uztartuz. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Arturo, zein da Biba Ardoaken marka eta zein elementuko osatzen dute? Lehenik pare bat aipu eginen dituzke, aldatik, nekiela, ni izan nintzela bakarra etzena komunikazioan aditua, beraz hori hasteko. Eta bigarrenik, ez nuela nik sortu Biba Ardoak, argi dagoenez, baizik eta Euskal Herri osoko 11 mastizain ardogile ekologikoen artean sortu genuela 2019an, bai. Beraz hor, Biba Ardoak ongi azaldu zuenez, bada Euskal Herriko ardo ekologikoen banaketarako mastizain ardogile edo etxalde edo upategi txikien kooperatiba bat, eta hor genuen erronka zen, hori berez existitzen zen, gure herrian aspalditik, zorionez, badira 11 mastizain ardogile koherentzia osoz, kalitatez eta naturarekiko eta gure osasunekiko errespetuan ardoa egiten zutenak, baina bestaldetik genuen gure herria orokorrean eta parte gehienez etzekiena, ez zuen ezagutzen hori, ez? Aldi berean mundu mailan azken hamarkadan gutxienez bada iraultza bat ardoaren munduan, iraultza hori gertatzen ari da mahastietan, gertatzen ari da upategietan, gertatzen ari da ostalaritzan, komunikabietan, publikoan eta bar, baina gure herrian ere hor bat egiten dut Alexanderrekin, gure herrian beste gauza askotan bezala, nahiko itxi dago eta ez da jabetzen horretatzen ari zena, eta ikusten ari ginen olatu hori bazetorrela, gure inguru geografiko eta kulturalean, Frantzian edo Katalunian hori gertatzen ari zen, eta ikusten genuen baldintzak sortzen ari zirela, benetan behingoagatik gure herrian ere nolabait lotzeko landa eremua eta hiria, berriro, 200 urtez gutxienez bananduta egon dena, eta hori egitea ardoaren bidez, eta batzea edo erakustea edo nolabait, batzutan hartzen dut, Zirano de Bergeraken zera egitea, hau da, gure herria eta gure mastizainen arteko hori erratea. Hau da gure mastizain ardogile ekologikoak, hau da gure herria, hau da gure mastizainen, guazen batzera hori, ez? Azken finean, gure ekietako gehienek esportazio hori ekiten zioten, frustrazio osoz, haiek azkenean mastizainak dira, nekazariak dira, laborariak dira, eta gure herriarentzat lan egiten dute, baina gure herriak ez die erantzun behar bezala. Horren bazen momentua, eta hori zen genukan erronka, marka hori, sortu marka bat nolabait hori lotzeko. Beraz, gure marka, beste marka guztia bezala, baditu bere balioak, baditu bere logoa, bere kleima, eta azken finean, horretara iristeko, nolabait egiten genuen hausnarketa, horretan lagundu digun komunikazio agentzia, eta erraten aldean zein dan, da Sorlan eta izan da ere gonbidatua aurreko ediziotan,
ikusten genuena zen gure mastizainen bizitza, gure mastien zaintza, gure bizimodua, ikusten genuen ere gure ardoak biziak direla, bestekin konparatuta, bizitza dariela, eta ikusten genuen ere gure herriari eskaintzen geniola, bazela ardo biziak, asko transmititzen dutenak, emoziotik eginda direnak eta emoziotik dastatu eta gozatzen direnak, eta orduan argiki agertzen zen, eta baitare gure erabat egiten dugu balorea da bizitza erdian jartzen dugu, eta bizitza erdian jarraitzen nahi dugu, ez? Orduan, hortik sortu zen, biba hitza, zoritzarrez batzutan iruditzen zait hemen hegoaldean parte batzutan behintzat ez dela hain ezaguna, uste du, biba gora da azkenean, biba da euskera da ere, baina da azkenean bizitzari gora zarrea, betianik ardoarekin bizitzaren alde topa egin dugu, eta, bueno, uste du biba ardoak gaina nolateko hitz jokoa, sortzen denean ardoanak eta zerat muguruza ardoak izanen da, biba ardoak, berez hori guztia biltzen du, eta kleima izan bartzen ere oso zuzena, oso argia. Bai iruditeri guztiarekin, nolabait, biba, beste bertsio batzuk egon ziren hasieran, baina azkenean apurtu genuen horrekin, eta izan behar du oso organiko, lurretik gatoz, eta lurrean gure ardoak mahastietan egiten dira, ez? Orduan, nolabait hori organikotasun hori gehitu nahi genion, eta horregatik Sorlanek sortu zuen berezko tipografia bat, eta azkenean nolabait apurtu nahi genuen ere ardo konbentzionala, ardo industrialaren irudi horrekin, eta guk hori ez dugulako egiten, guk ez dugulako hori eskaintzen, eta nolabait ere gure helburua da azkenean ardo kultura bizia, osasuntsua eta herritarra egitea, ez elitismoa hori kendu nahi genuen, eta nahi genuen lurrera ekarri, eta emakume gizonentzako den zerbait, hemengoa den zerbait, ez hori da pixkat bilatzen genuena. Aipuari erantzunez, lasai, ez da ez gertatzen komunikazio arlokoa ez izateagatik, eta bereziki bigarren zati honetan hori bilatzen dugu azkenean, zehazki nortzu gauden hemen, baina seguraski erakundetako jendea dago, komunikazio arlokoak, baina baita ere proiektu txikietan komunikazioa eramatea dagokion jendea, eta justu hori ikusi nahi dugu, ez? Nahiz eta baliabideak ez egon edo komunikazio arloko edo komunikazio arduradun batez egon, norbaiti badagokiola, ez? Hau zaintzea eta hortik ere esperientzia arruntak edo ezagutza, bai? Bigarren galdera bat, Arturo, kooperatiba honek, aipatu duzu moduan, hainbat mastizain ardogile batzen ditu, eta noski bakoitza bere markarekin, bere irudiarekin, bere balioekin. Nola uztartu irudi festa hori edo? Bai, ongi erraten duzunez, gaur egun biba ardoak errealitatea da Euskal Herri osoko 17 etxalde edo upategi gaur egungo hizkuntzan batzen dira, bakoitzak egiten du bere ardoak, bakoitzak dauka bere marka, arro gaude kooperatiba bat izatea, sinesten dugulako ekonomia sozialeko baloretan, baino ez gara ardo kooperatiba bat. Zer horrek ere balditu elemento negatibo, oso negatiboak, eta maldan bera eraman dituena hainbat ardoaren errealitate gure herrian. Gurea da banaketa kooperatiba bat, ez? Baina nolabait nahi genuen lotu, nahi genuen ezkondu gure mastizainek egiten dutenak eta gure herria, horretarako behar genuen nolabait informazioz gaindosia duen gizarte batean nola pasatzen dugun mezu hori, guretzako oso benetakoa dela, oso sinesgarria dena, errealitate bat existitzen dena, nola eramaten dugu hori zuzenean herritarrengana, ez? Eta orduan, denok batzen gaituzten elemento batzuen inguruan sortzen dugu, eta balio horiek erantzi beharko litzaizkioke gure markari, ez? Bata, hor gauden denok, hor dauden denak dira mastizain ardogileak, erran nahi du laborariak dira, nekazariak dira, haielantzin zuzta bere mastiak, eta aldi berean bere ardoa egiten dutela matxoiekin, hori ere ez da realitatea ardoaren industrian. Bi, izatea giza neurriko etxaldeak, txikiak izatea, kalitatea lehenesten dugula eta ez kantitatea, eta nahi dugulako ere, sortzen denen aberastasuna bertan gelditzea. Hirugarrenik, ekologikoan aritzea eta ekologikoa aritzen direla erakusten duten dokumentuak izatea, ziurtagiria izatea, Euskal Herrikoak izatea, hau da, Euskal Herriko proiektu bat Euskal Herriarentzat,
eta lehen aipatu den bezala, sinesten ditugun balore horiek, ekonomia sozialera lazeraren baloreak, eta elikadura burujabetzako tresna bada, eraldaketa sozialerako tresna bada bibardoak, gure herriari egiten digun ekarpena da. Orduan, elementu guzti horiek batzen gaituzte, eta hori dira bibardoak. Beraz, erran nahi du, gaur balin badator zuri aurkeztera, gure Mastizain ardogileen proiektu bat, gure pategi bat, nahiz zu ezagutu edo ikusten baduzu norbait, baina ikusten duzu lotua dela bibardoaki, berehala lan komunikazio lan egiten baldin badugu, bere erran duzu, orduan izan da Mastizain ardogilea, izanen da txikia, izanen da ekologikoa, izanen da euskarrikoa, eta bar. Orduan nolabait, bibardoak markak eramaten ditu denak, nolabait bada traktore bat erran nuke, traktore ez dugu hainbeste erabiltzen, baina traktore John Deere bat edo Lamborghini bat eramaten duena gure Mastizain guztiak, gure txalde guztiak elkarrekin jatetzen sukalderaino. Hori da nolabait marka guretzako, eta horrela komontzen dugu. Horrendako hau, nustut erronka bat, 3 urteko ibilbidea egin dugu, ea nola gure etxalde bakoitzak, gure upategi bakoitzak, gure Mastizain ardogile bakoitzak, nola lantzen duen berak ere, bibardoak marka, nola integratzen duen, nola uztartzen duen bere horretan. Eta hor, potentzial handia dago, erronkak ere izanen dira, eta ikusiko du beste baten zertan datzen. Arturo, buruhauste asko sortu dira marka erabiltzerako garaian? Bai, batzen hizkuntzarena. Gu Euskal Herri osoko enpresa bat gara, gutxi dira, zoritxarrez gurea bezalakoak, eta orduan daukagun erronka bat hizkuntzena. 3 hizkuntza dira gure herrian, beraz behar genuen izen bat 3 hizkuntzetan ongi ibiliko litzatekena, eta hori, eta lehen ere aipatu den gauza bat, norena da marka. Marka ere egin nahi dugu gure herriarentzako egiten dugu, eta gure herriak bere egitea nahiko genuke. Eta betan ederra da eta onkigarria, bai jendeak erraten digunean, bibardoak, bihurtua nolabait, oihu bat, eta biba erantzuten dugu, jakina. Orduan, hori zen erronka bat, beste bazen ere, itzaiten ari gara, izugarri maite ditudan, nire lankideak, nire bazkideak, Mastizain ardogileak, nekazariak dira, markaren zera ez da normalean, eta esautzen dituen ekoizle txikiak, arro dira beren produktuaz, baina uste dute horrekin aski dela. Produktu hau egiten dut, aski. Ez. Hori ere, komunikatu egin behar da, eta hori zugarrizko erronka bada, eta beraiei ere nolabait komentzitzea beharrezkoa dela inbertitzea horretan, beharrezkoa dela lantzea marka, eta nun artean marka hori aurrera ematea. Eta beste erronka bat izan da ere, nolabait enpresa bat gara, argi eta garbi, banaketa enpresa bat gara, komerzializazio enpresa bat gara, baina baitu helburu politiko bat, badena ardo kultura, berria, bizia, osasuntxua, herritarra sustatzea Euskal Herrian, beraz iraultza bat ekartzen dugu, eraldaketa sozialerako zera proposan bat egiten dugu, eta gainera elikadura jabetzatik eta ekonomia sozialetik plantatzen dugu. Orduan, hori nola komunikatzen duzu, bi arima horiek nola uztartzen dituzun, oso komplikatua da, eta ikusi dugu, azken bi egunetan, igande eta astelehenean, antolatu dugu biba azoka, Euskal Herriko ardo ekologikoen lehen azoka, eta komunikabetan nola atera den. Bibardoak kolektiboa, bibardoak ekimena, bibardoak, eta komunikazio agentziakoak, kooperatiba bat da, argiki balio eta plantamendu politiko batekin, hor da erronka handi bat, ezagitu behar duguna, zorrozten fintzen horixe. Eta azken galdera bat, irudian ikusten den moduan, korrikara ere ardoa iritsi da, biba ardoak iritsi da. Azken urteetan pixu asko hartu du itxura bisualak ardoaren munduan ere. Nola zaintzen duzue arlo hau, itxura bisualaren arlo hau? Hori da, barne mailan ere lantzen dugun zerbait. Aldatik guk beste bi marka sortu ditugu, biba besta, pandemiaren garaian aurrikusten genolako uda hartan, 2020an festarik etzera izanen, festa, txosnak eta bar, baina bai jendeak besta eginen zuela. Ondartzan, mendian, etxean, denalakoan. Eta orduan, atzera genuen pautxap bat, ez bagging box bat, baizik pautxap bat, beriturritxoarekin, ardoa edo zuen lekura eramateko. Eta orduan, biba besta hori sortu genuen, biba azoka ere sortu dugu,
Beraz, kanporako markak sortu ditugu ere, azpi markak sortu ditugu, baina barne mailan lan handia dugu, ongi erranduzunez, sekulako garrantzia duelako irudia orokorrean, baina mundu ekologiko eta naturalen munduan, eta mundu mailan ezagutzen duguna, oraindik Euskal Herrira iristen ari garena, izugarrizko garrantzia du, eta gaur egun adibidez, nik lan komertzialen aurkitzen dut erronka hori, batez ere zurenik Euskal Herrian gehien garatuta dagoen eta modan dagoen lekua, ardo ekologiko eta naturalen zeran modan dagoena, bada Lapurdiko kostaldea, eta hori bezerok argiki eskatzen dituzte etiketak, ez ardu, kristona dago, txakolin bat, daukaguna kristona, baina irudiak badu, eta horreman ditut bi egun, justo ondoan nituen, nizarrean nintzen, eta ondoan nituen neukan gure mastizaina eta bere seme alabak, eta kauen zau, alatu beharra dago, ongi erakutsi behar da, eta produktu hori, barne mailan ere lantzen dugu hori, eta poliko bagoazari irudia aldatzen, eta... Erronka politak, nazkazue. Bai, oso polita, bai. Eskerrik asko, Arturo. Mi esker. Mai inguruko lau esperientziak entzun eta gero, berriro aukera eman nahi dizuegu, galderak botatzeko, bati, besteari. Bueno, aurrera ingo dugu. Jarraian, galdera irekien atala zabalduko dugu, hortarako hizlariei ere igotzeko eskatuko dizuet. Luzatuko ditudan galdera hauek edo nork erantzun ditzake, bakoitzak bere esperientziatik edo iritzitik, eta publikotik ere norbait animatzen bada azkenean, eskua altxatu eta parte hartu lezake. Sareetatik ere, norbaitek parte hartuneko balu, ongi etorri. Lehenengo galdera, orain arte marka estrategiak osatu eta sortzen diren burua ustez hitz egin dugu. Zein estrategia erabili daitezke marka denboran zehar zaintzeko? Iraunkortasuna zaipatu duen guzti hori ez, bermatzeko. Proiektuetan ze pauso eman ditzakegu edo zer hartu kontutan, iraun dezan. Netzat oso garrantzitsua da entzutea, bezeroa entzutea, eta bezeroa denaren zentru izatea. Ze batzotan pasatzaigu, lehen komentatzen nuen, humiltasuna. Marka bat humila izan behar dula, eta jakin, oain gaur egun ez dala denaren zentru. Zentruan dago bezeroa. Eta orduan, nik uste marka horrek bezeroa entzun behar dula. Eta orduan oso garrantzitsua dela, bezero horrek une oro, eta lehen komentatu den bezala, komunikazioa azken hilabeteetan asko aldatu da, egoera soziopolitiko-ekonomikoa aldatu dalako, eta orduan ezin deuna da guk gure inguruan edo gure bezeroei gertatzen zaiena kontutan izan gabe gurera jutia, ez? Orduan niretzat marka baten iraupenak asko baldintzatzen du, marka baten iraupenak asko baldintzatzen du bezeroaren momentua eta nahia. Eta orduan oso garrantzitsua da, eta asko ez dut egiten, baina entzunin behar da. Beste zerbait, gehitzeko? Agian bide hortatik garaian garaiko egoerei ongi moldatzen jakitea, ez? Jakitea garaiekin, gizartarekin garatzen, ez? Eta hor noski entzuketa, ikusmena eta betena lurrean izatea oinak eta humiltasunarena asko maite dut. Oso ondo. Nik oso laburre, nik uste etengabe aipatzen ari gara. Kontakizun hon bat eukitzea, helburu zehatz bat eukitzea, eta zure jendearekin konektatzea, ez? Eta behin konektatu duzula, beraien feedbacka ere jasotzea, etengabe berrasmatzen egoteko, ez finkatzeko, eta hemendik eta denbora bat pasatzen denean, benetan jakin zure proposamena hor jarraitzen duen, eta oraindik ere konektatu duzun jende horri erantzuten diozula. A ber, bai, hori dena oso ondo. Baina gure kasun adibidez, claro, udal baten gaude. Badakigu
denbora baten agian ez gehala egongo. Edo bai, egongo geha, gu seguro egongo gehala, baina igual bai. Orduan, ez dakigu biziri jarraituko duen edo bez. Eta gu gauden bitarten behintzak gure lana nik uste izango dela eta nik uste lortzen nahi gehala, hau gure kasun behintzat herritarren hain. Herritarrek berea sentitu dezatela. Eta hortan, ez dakigu nola ingo deun, baina ingo deu, pizkanaka. Oso ondo. Bai, egia hori oso garrantzitsua dela eremu publikoko markakin, ez da? Azkenean, 4 urtetik behin hauteskundeak egoteak, balintzatzen du pila bat, eolako markak, eta ez luke zertan. Oso neketza da ikustea 4 urtero, segun ze politikari dagon, aldatzen dela. Eta horregin beharko genukena da, irakurketa hori, ez da? Bizi herria, ordizia bizi herria, funtzionatzen nahi bat, eta jendiak bereite baute ordiziarrak, berdin duzein dan alkateaz, hola beharko luke izan marka bat. Ze marka bat ez da batena, ez que herriana izan behar du kasuntan ordiziarrena. Eta hori izango etzateke, marka bat ondo egin ezan. Datorrenak, esatea, hau berdin duzein dauna gintean, honekin jarraitu behar dugu. Guk hortan adibidez, zentzortan, hasiera baten marka sortu genunen, hori nahi genuen, herritarren nahi genuen, baina udaletxea osatzen duen talde politiko guztin arten ere aurkeztu genuen. Lehenengo, bertan aurkeztu genuen marka, eta noski gelditzen die, male oso ondo. Ikusiko deu, ez gaudenean ere, ze nola evoluzionatzen duen marka honek, jarraitzen duen edo bez, lortu deun edo bez, hori ikusteko egongoa, gure kasun Oso ondo. Bigarren galdera bat, eta gertu da, zuen hitzaldietan, mundu guztiak ez dion markari garrantzi berdina ematen, eta askotan lan pedagogikoa egitea tokatzen da lantaldean, ez? Lehen Alexanderrek aipatzen txip hori, edo itxasok ere ez, beste sailetan jakinaraztea eta benetan ondo erabiltzen jakitea, eta hainbatek aipatu duzue. Nola bizi izan duzue hau, lan pedagogikoa egin behar hori edo zuen proiektuetan? Arturo, zuk ere aipatu duzu, oraintxo bertan, etiketaren adibidea. Nik uste dut, gehienetan garrantzitsuagoa dela praktika, hainbat txapa baino. Eta nolabaiteko inposaketa demokratiko baten bidez, hori horrela ezarri genuen, eta gero poliki-poliki bazoaz lantzen bere egiteko, ez? Baina praktikan ikusten da, eta gero oso zaila da ere neurtzea, marka bat zer ematen duen, ze emaitzak ematen dituen, ez? Orduan, hori komplikatua da. Nik uste gehien importantena da komunitatea, bai denboran irauteko, komunitatea sortzea eta komunitateekin batera garatzea, eta gero zure barne komunitate horrekin ere, poliki-poliki jotea bere egiten, eta baina lan handiak oraintxe bertan errandu denez, bi bazok antolatu dugu bi egunez, eta ibili dira gure mastizainak sare sozialetan idazten gauzak, eta idazten igual traola jarri gabe, ez da. Hor lanketa handia ekartzen dut komunikazioena, lan nekeza da hitz batea gertu dena. Niko adibidez, eta oin tabakaleran lanin da, nahi pasatzen zaitez, eta instituzioei buruz hitz egiten, gaztea do tabakalera super ezberdinak dira, nahiz eta publikoak izan, ez? Eta nahi pasatzen zait, eta beste kontzeptu bat sartzen joan, komunitatea pia goza ez zegia komunitatea sortu behar dela, baina gertutasunare bai, ez? Instituzio bat gertu hon behar du, eta barkatu itxaso, baina politikarik hor erronka daukazue baita de herriaren tzat, zakize, pin. Jendiak ulertzea, komplikatua da, politikari bat izait bere betiko speech hori esaten, ez, herriaren tzat, tal. Eta nik uste instituzioek askotan jetxin bardiala, baina benetan jetxin bardiala herriaren tzat. Edo herriaren izkerara, arazoetara, eta banetzako nik de hecho, tabakalerarekin erronka hori daukat, instituzionalizatu egia da, Eta hor txegabiltza lanian nolabait hori ere pixkat jendearen ganatzen. Ze iruditzen zaigu, bai, denok ezagutzen duten marka hori, denok, eta ez da hola. Ze oso urrun gaude gure publikotik. Eta horrek lanketa bat suposatzen du, ez? Eta azkenean gertutasun hori oso garrantzitsua da. Ez dakit galdera hori izan, baina hori esan nahi.
Bueno, nahi gustatu zait Arturon, entzuten da, bai. Arturon zea, inposizio demokratikoaren ideia, uste interesgarria, gertutasunaren bai, eta humiltasunarena ere bai, marka bat humilez balin bada, ez da partekatu izango inoiz, arrokeria hitz egiten dizun horbaitek, mundua salatuko dizunak bi egunetan horrek ez du irauten. Ez du irauten ezinezkoa delako, asteko gezurra delako, eta egia balin bada, bueno, izango litzake izugarri, ez? Pentsatu zenbat gezur esaten dizkiguten markak, ez? Txikia geranetik, ikasten dugu berehala, telebistako anuntzio begira, berehala konturatzen gea, zenbat gezur kontatzen dizkiguten, ezta? Bueno, hori da, iraun ezin duena, ezta? Eta horregatik, uste hemen aipatu duzula, espazio partekatuen idea. Hitz egiten genuenean, markaren buru jabetzaz, jakin behar du, markaren jabea denak, marka hori partekatzen. Eta entzuta ez da bakarrik ez eta, bueno, egingo dizut inkesta bat edo, ez? Parte hartze prozesu bat, ez? Egiten da, nik ez dut hanka sartu nahi gehiago, gai horrekin. Baina parte hartze prozesu bat, entzuketak implikatzen duena da aldatzeko prestutasuna. Alegia, prest egon behartzera entzuten desun hori inkorporatzeko. Ez guztia, baina parte bat bai. Ze bestela, inposizioa izango da, baina ez demokratikoa. Eta inposizioak demokratikoa esan behar duenez, prest egon behar ez behar dago zure humiltasuna, eta horren neurtzen da edo testeatzen da zure markaren benetako indarra. Zure marka gai baldin bada entzuten duena inkorporatzeko, orduan zure marka indartxoa izan daiteke. Oraindik identitatea mantentzen badezu naiz eta jendeak esaten dizun hori sartu zure narratiban, horrek esan nahi du benetan marka indartsua daukazula eskuartean, ez? Eta momentu hona da, beti, jendeari entzutea jakiteko benetan zaren azaren edo agian zuk gezurra ez diozun esan jendeari, bazik bat zure buruari, ez? Eta baita ere iruditzen zait, Euskal Herrian pila bada hola iteko. Azkenean, hau 7. urtea esan dezu, ezta? Komunikazioan eta markagintzan da biteko pila bat. Eta azkenean guri deitzen digutenean dago, ja behar izan diagnostikatu dutelako behar izan bat. Zergatikan, ikusi dutelako beraien lehiakideak, produktu zerbitzu berdinakin, askoz aurreago dela. Ez euskaldunak, beraien lehiakide daude nazioartean, estatu mailan berdin du. Orduan Euskal Herrian hasi behar gea begiratzen. Eta gero ze pasatzen da, deitzen digutenean eta marka berritzen danean, ez da marka bat sortu, berritu. Ezken markak denai eragiten dio. Eta orduan, igual nik uste askotan deitzen digutenean, ez diala konstiente zer datorriko dan orain. Baina berekeia sartzen dianean, ikustutenean zen balan daon, esate dute, noski, ez gau ulertzen dut. Azkenean zuk ikustituzu, aleman honek hau egiten duzi, produktu berdinekin gaude ja, baina hau edikoaz 15 urte hau lantzen. Eta gu nahi dugu orain sprint bat egin, eta 15 egunetan azokan hori esan, nola? Eta uste, Euskal Herrian, hortan, Euskaldunak ekoizi bai, baina ez dugu, komunikazioa, ez dut abira zuken hona esan duzun upategiak, eta hori da realidade Euskal Herrikoa, Bai, ziurrenik ere, hor dagoen erronka handi bat, nik daukadana gure etxe barruan eta orokorrean, nik uste dute ere sentsibilitate eraldatzailea dugun artean, markagintzak oso ospetxarra dauka. Eta marketing, bada zerbait, zikina eta hori guztiak ez deni bete hartzen dut, berriro lotu zu erraten zenutenari, benetako tasuna, baldin badago, sinesgarritasuna, baldin badago egi bat hor, eta gainera hori, baldin bada ekarpen bat egiten diogun herriari, herri hobe bat eraikitzeko, hori komunikatu egin behar da. Ez baduzu komunikatzen, beste norbaitek komunikatuko du, beste gauza bat, eta orduan hor nik uste dut ere, norbait ere, posizio gerra batean ere sartzen zara, eta markagintzak sekulako garrantzia dauka horretan, ez? Oso, no? Eta jardunaldia izteko, imaginatzen dugu jardunaldira gerturatu diren asko gako bila edo etorriko zirela. Orduan, zuetako bakoitzari eskatuko dizuet hitz bakar batekin, edo bi, markaren zaintzaren inguruko gako bana ematea, eta ezin da errepikatu, bai? Orduan, nahi ba ez hemendik hasiko gea, Ion? Bai, bueno. Maider pres badago, bestela beste aldetik. Ez, hemendik ondo. Izgako bat, zaintzaren inguruan. Bai, markaren zaintzaren inguruan, gaurko gaiaren inguruan. Ez dakit, dezepzionatuko esate, baina lana. Lana. Ez dago, besterik. Itxaso? Nik
nik horrez gain esango nuke koherentzia. Alexander? Nik esango nuke humila izatea eta entzutea, hori da gaur pixkat nik esan nahi nuna, bi gauza horiek. Aitziber? Nik identitatea esango dut. No. Bueno, azkenean uste dut dalako gau beltzan kasuan berezi egiten diona. Arturo? Ba, nik koherentzia erran behar nuen, batzen duelako benetakotasuna eta sinesgarritasuna, begatuko ezin denez errepikatu, erran nuke, sinesgarritasuna eta sinestea. Sinestea zuzeuk eta marka hori zaindu behar duten guztiak sinestea, eta horrekin sinesgarri bihurtzeaz. Eta Maider? Esan behar nitu, Hainbat. errepikatu. Aukera izan dezu zu gazteko, beraz? Bai, nik esango nukena da, bizirik nola dagoen, adi egon behar duela. Bizirik dago, bizirik iraungo du, eta arrun egon behar du, adi. Adi. Oso ondo, eskerrik asko. Bueno, bukatzeko garaia da, baina ondo amaitzeko gure lantaldeko Goretik oroigarri bat prestatu zuentzat. Mesedez, Goreti. Barkamen zalea naiz ni ere. Kaixo. Zeona, eskerrik asko. Zubeto zaude. Barkatuta zaude. Honek ere humiltasuna emanen digu. Eskerrik asko. Argazki bat aterako dugu taldean, ez agian zutik, marrazkiak erakusten. Bai, Goreti. Bai. Ondo da? Eta amaitzeko gogorarazi karpetan dauzkazuen inkesta betetzea asko eskertuko dizuegula, Nortasuna sarean 2023 hobea egin dezagun. Mila esker denei, hizlariei, partaideei, publikoari, laguntzaileei eta bide lagun izan zaituztegun guztiei. Hurrengo urtera arte eta eskerrik asko. Zein egin dugu? Goretik? Goretik berak egin du, bai. Ze artista.